Arratsalde on eta ongi etorri otsaileko ohiko udalbatza honetara. Hasi aurretik bi aipamen, batetik Garazi Usandizaga bajan dagoela, amatasun bajan dagoela eta bere botoa delegatu egin duela, eta bestetik, nahiz eta hilabeteko azkeneko ostegunean egiten dugun udalbatza, bihar inauterietako egitaraua dela eta egun bat aurreratu dugu. Besterik gabe, udalbatzari hasiera emango diogu. Arratsalde on. Lehenengo puntua, 2025eko urtarrilaren 30ean egindako bileraren aktaren zirriborroa irakurri eta onartzea bidezko bada. Ez dakit aktaren inguruan norbaitek zerbait? Bigarren puntua, Ziako errekastoaren proiektuan obrek eragindako ondasunen zerrenda behin betiko izaeraz onartzeko udalbatzarrak 2024ko maiatzaren 30ean hartutako erabakiaren aurka jarritako berraztertze helegitea ezeztatzeko proposamena. Bai, dakizuen bezala 2024ko maiatzean, behin-behineko zerrenda egin zen eta horren aurkako helegite bat aurkeztu zuen, zehazki 25. partzelaren jabegoak edo, eskatuz berriro ere txertatu zadila, zerrendaren barruan edo beraien partzela. Dagozkien txosten teknikoetan oinarrituta, ezezkoa, esan zaie, hala eta guztiz ere aipatu behar da, prozesu honek iraun duen bitartean, jabego horrek edo, nolabait esan, baimendu zuela, udalari bidalitako, idatzi baten bidez, bere lur eremua edo baimendu zuen urak egin zezan beharrezkoak zituen, lanak edo. Orduan, guzti horrengatikan edo, ezeztatu egiten da, jabego honek egindako helegitea. Ez dakit honen inguruan norbaitek zerbait esan nahi dun? Gaia bozketan jarriko genuke orduan. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Hirugarren puntua, bidaiarien herri garraio zerbitzuaren 12 urtetik beherako erabiltzaileek doan bidaiatzeko proposamena onartzea. Dakizuen bezala duela aste batzuk 12 urtez azpikoentzat, doan jarri zen garraio publikoa, modu orokor batean edo, eta guk gaur hona ekartzen duguna da Andoaingo hiribusean ere, aplikatzeko, berrespena. Berrespena diogu, Andoainen bertan otsaila hasieratik, aplikatzen dalako doakotasun hori 12 urte bitartean. Aurrez, 3 urteko haurrek zuten, doan bidaiatzeko eskubidea, baina, otsailaren hasieratik, 12 urte bitarteko haurrek ere izango dute aukera hori. Egun gutxi pasa dira, datuak aztertzen da biltzen ari gera, horrek izango duen, ondorioak edo, neurtzeko. Eta bestetik, aipatu nahiko genuke baita ere, otsailaren 17an, udal teknikari eta, zinegotziek, Mugikoekin, izan zutela bilera bat, eta, aztertzen ari garela, Andoaingo hiribus zerbitzu ere Mugiren barruan sartu edo ez. Ez dakit honen inguruan norbaitek, bai. Bai, arratsalde on. Buenas tardes a todos y a todas también los y las aquí presentes. Primeramente, nos gustaría trasladar la satisfacción del Grupo Municipal Socialista Andoain por la aprobación que va a suceder esta tarde de la gratuidad del Hiribús hasta los 12 años y que nos iguala así a los operadores del transporte público integrados en el sistema Mugi, que desde el 30 de enero permiten acceder, como bien ha dicho el alcalde, gratis a los menores de 12 años. En este sentido también me gustaría recordar, porque no me ha parecido escuchárselo al alcalde, no sé si se lo ha olvidado o no lo ha querido mencionar, pero que esta medida venía acompañada de una propuesta del Partido Socialista que fue registrada el mismo día 30 de enero a las 10:56, ante la falta del conocimiento por nuestra parte, al menos de las medidas que estaba tomando o que iba a tomar, si es que las tenía pensadas tomar, EH Bildu para hacer frente a la discriminación injustificable que suponía que las y los menores de 12 años pudiesen viajar de manera gratuita en el autobús urbano de Donostia, de Irún, de Rentería, de Eibar, de Zarautz, de Arrasate, de Hernani, de Tolosa, de Lasarte Oria, de Oñati, de Oiartzun o incluso en la motora de Pasaia, porque sus transportes urbanos sí forman parte del sistema Mugi, y sin embargo tuviesen que seguir pagando el autobús urbano de Andoain. Igual o más sangrante nos parecía también la discriminación que suponía el que un niño o niña de Karrika pudiese realizar de manera gratuita el trayecto desde Karrika hasta el apeadero de Renfe en los autobuses gestionados por la Diputación, como son las líneas de autobús interurbano y Lurraldebus, pero que sin embargo tuviese que abonar el viaje en caso de elegir el autobús urbano por hacer exactamente el mismo recorrido. Esa situación suponía, a juicio del Partido Socialista, una clara desventaja para las y los ciudadanos andoaindarras en materia de movilidad frente a otros municipios guipuzcoanos, a la cual considerábamos y consideramos que había que dar una solución inmediata. De ahí que registrásemos, sin perder ni un minuto de tiempo, nuestra propuesta. En cuanto a la propuesta que hizo el Grupo Municipal Socialista, solicitábamos a EH Bildu que realizase de manera inmediata y sin más dilación las gestiones necesarias para el estudio y posible adhesión del transporte urbano de Andoain a la Autoridad Territorial del Transporte de Guipúzcoa y al sistema Mugi, tal y como se contemplaba en los pliegos del servicio técnico, y poder así acogernos a los mismos derechos y beneficios que el resto de guipuzcoanos y guipuzcoanas. Y dos, que asumiera de manera transitoria e inmediata la gratuidad del transporte urbano para las y los menores de 12 años hasta la integración del sistema Mugi sea efectiva. Esta reivindicación del Partido Socialista para el estudio de la inclusión del transporte urbano no es nueva, ya lo indicó mi compañero el señor Verdasco en el pleno de mayo de 2023, lo trasladé yo mismo en el pleno de septiembre de 2023 y también lo trasladó la portavoz del Grupo Municipal Socialista en diciembre de 2023, cuando se ratificó en el pleno la concesión del servicio. Por lo tanto, damos la bienvenida a esta propuesta que vamos a aprobar hoy, pero esperamos también que, como ha dicho el señor alcalde, se sigan dando los pasos necesarios para estudiar la inclusión del Iribús de Andoain en el sistema Mugi, que está demostrado como un modelo de referencia en cuanto a accesibilidad, equidad y sostenibilidad en el transporte público y que pone a las personas en el centro de las políticas de movilidad, ofreciendo tarifas asequibles y un sistema de bonificaciones que considera tanto la renta como la frecuencia de uso. Mila esker. Ez dakit beste norbaitek gai honen inguruan, ez? Gaia bozketara jarriko genuke orduan, aldekoak? Aho batez onartzen da. Laugarren puntua, Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiak Euskal Poliziaren oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratuak kudeatzeko zioarekin lankidetza hitzarmena. Bai, arratsalde on. Kasu hontan, hutsik dauden bi udaltzaingoen lanpostuak betetzeko, Arkotekin dugun hitzarmena onartzeko proposamena, ekartzen dugu. Ez dakit honen inguruan, bai. Arratsalde on, muy buenas tardes. Por un lado comentar que el Grupo Municipal Socialista vamos a apoyar esta firma de este convenio, porque, entre otras cuestiones entendemos que es una buena forma también de optimizar los recursos municipales, concretamente del Departamento de Personal. Pero sí que nos sorprende que esta propuesta venga de la mano de EH Bildu, cuando en la pasada legislatura, cuando teníamos la ocasión de firmar este tipo de convenios, la postura contraria que desde EH Bildu se transmitía en las diferentes comisiones de personal. Lo que nos lleva a pensar, por un lado, que puede ser que en este caso EH Bildu se está dando cuenta de que a lo mejor no se hacían tan mal las cosas en la pasada legislatura, como ustedes decían, o es que tenemos un criterio diferente según dónde nos sentemos en este salón de plenos. Mila esker. Gai honekin esan behar daukagu, epe motzerako erabaki batzuk hartu beharra daude, baina epe ertain luzera beste modu bateko erabakiak hartzeko lanean ari gea. Ez dakigu ze emaitza emango dituen, berriki ikusi ditugu beste udalerri batzuetan egin dituzten proposamenak, aztertzen ari gea, eta gertatzen dena da, bien bitartean epe motzeko proposamen hauekin aurrera jarraitu behar dugu da. Gaia bozketan jarriko genuke, aldekoak. Aho batez onartzen da. Bosgarren puntua, musika eskoletako irakasleen lan-poltsen kudeaketa bateraturako hitzarmena. Bai, kasu hontan, aurten Gasteizen sortutako musika eskoletako lan-poltsak erabili ahal izateko, proposamena ekartzen da. Ez dakit honen inguruan zerbait? Ez? Bozketa jarriko genuke gaia orduan. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Seigarrena, IZFE SA informatika zerbitzuen foru elkartearekin sinatutako lankidetza hitzarmenaren luzapena onartzeko proposamena. Bueno, dakizuen bezala, IZFE da udalak dituen kudeaketa administratiboak edo egiteko daukan tresna nagusiena da. Duela 4 urte hitzarmen bat egin zen, orain agortu egin da, bukatu egin da hitzarmen hau, eta hona dator beste 4 urtez, luzatzeko proposamena. Ez dakit honen inguruan zerbait norbaitek esan nahi duen, ez? Gaia bozketan jarriko genuke, aldekoak? Aho batez onartzen da. Zazpigarren puntua, gastuak judizioz kanpo aitortzeko proposamena. Bueno, hauek dira, 2024ean egindako lanak eta gastuak dira, baina 2025ean behin epea pasata, aurkeztu diren fakturak edo. Dagozkien teknikarien, txostenekin daude, baina, epez kanpo aurkeztutako fakturak direnez, udal batza honek, onartu behar ditu. Ez dakit zalantzarik badezuen fakturaren batekin edo, gai honekin, ez? Bozketan jarriko genuke gaia orduan, aldekoak? Aho batez onartzen da. Zortzigarren puntua, 2024ko abenduaren 31 datako kontu hartzailearen txostena. Bueno, hau da, 3 hilabetero kontu hartzaileak aurkezten duen, txostena. Hau da 2024ko abenduari dagokion txostena, eta bertan, zerbait gako nagusienak edo aipatzearren, batetik da 2024ean, egonkortasuna, gastu araua eta sostenibilidad financiera deitzen zaiona bete direla, 2024ko urtean 3 arlo horiek bete dira. Bestetik, ordainketa epea edo udal honek ordaintzeko, behar duen epeari buruz ere egiten du aipamena, txosten honek berez legez 30 eguneko epea da, eta gu 31,78 egunetara, ordaintzen ari gira, hau da, egun bat eta, erdi baino gehiago beranduago. Horiek dira pixka bat, gako nagusienak, ez? Eta aipatuko genuke, horixe, 2024ean, urte bukaeran, bai egonkortasuna, bai gastu araua eta, sostenibilidad financiera bete ditugula. Ez dakit honen inguruan norbaitek zerbait aipatu nahi duen. Bale, puntu hau ez da bozkatzen. Bai. Bueno, creo que buenas tardes a todas y a todos. Creo que por enésima vez vamos a volver a pedir, la relación del plan que tienen ustedes para ponernos al día con las contrataciones. Que una y otra vez nos dicen que sí, pasan 3 meses, volvemos a traer aquí el informe correspondiente de intervención y seguimos sin él. Hicimos la solicitud ya no sé cuántas veces en la Comisión de Hacienda, bueno, lo que antiguamente era la Comisión de Hacienda. Incluso se lo hemos reclamado en los plenos, nos han dicho que sí, nos han dicho que se comprometían, es más, lo dijo el señor alcalde, si mal no recuerdo, el señor Álvarez, que se comprometía a que nos iban a traer por fin la planificación correspondiente de los contratos, porque volvemos a insistir que hay numerosos contratos que estamos fuera de plazo, que hay numerosos contratos en los que no estamos al día y seguimos esperando porque, curiosamente, se le ha vuelto a olvidar hacer ese comentario. Eskerrik asko. Pasa den astean izan genuen batzordean aipatu genuen nola, zerrenda hori, gutxitzen ari dala. Hau da, kontratu horiek, iraungita zauden kontratu horiek, atera dira. Aipatu genuen baita ere ze kontratuekin ari garen lanean, eta epe motzeko aurreikuspena da eguneratzea. Eta hoi pasa den asteko batzordean horrelaxe esan genien alderdi guztiei. Correcto, pero seguimos sin saber cuál es la planificación. Ustedes se comprometieron a entregarnos una planificación y a hacerla, bueno, compartirla con todo el resto de grupos políticos y, insistimos, seguimos sin tener esa planificación. Además, ustedes lo circunscribían al hecho de que había alguna persona que estaba de baja en el ayuntamiento y ya les recordamos en su momento que, desde luego, eso no es óbice para que este ayuntamiento siga incumpliendo la ley de contrataciones y siga con numerosos contratos que no están en marcha. Podemos entender que algunos están haciendo, esperemos que no pretendan que les felicitemos por ello, porque van con un retraso más que notorio, con lo cual no les podemos felicitar por ello. Lo que sí les volvemos a insistir es en que les pedimos que cuanto antes nos hagan partícipes de esa planificación con fechas que luego esperamos se cumplan. Eskerrik asko, que además fue el compromiso que usted mismo adquirió. Eskerrik asko. Ez dakit honen inguruan beste zerbait. Hau, <clears throat> esan bezala ez da bozkatzen, orduan hurrengo puntura pasako ginake. Bederatzigarrena, haurreskola eta musika eskolako tasen aldaketarako proposamena. Arratsalde on guztioi. Haurreskola eta musika eskolako tasen aldaketarako 2,6% igotzea proposatzen da. K P I-aren igoeraren araberakoa izango da. Modu horretan, haurreskolako jantoki zerbitzuaren kuota bakarra izango litzateke, hileko 123,12 eurokoa litzateke. Eta musika eskolako tasei dagokienez, laugarren mailan kokatzen dugu tasa berri bat, ezarriko da. Funtsezko irakaskuntza, hau da, 45 minutuko, minutuko klasea astean, gehi talde orokorrak, parte hartzeko talde mugarik gabekoa dena. Guztira, 550,58 eurokoa litzateke. Eskerrik asko. Ez dakit gai honen inguruan norbaitek zerbait, ez? Bozketara jarriko genuke orduan, aldekoak? Aho batez onartzen da. 10. puntua, zerbitzuak aurkezteagatiko edo udal jarduerak egiteagatiko prezio publikoak arautzen dituen testua onartzeko proposamena. Lehen eranskina, kultura eta hezkuntza, tailer eta ikastaroak. Puntu hontan aipatu nahi dugu, udal honek ez zaukan, prezio publikoentzako edo arautu gabe zegoen, eta, puntu hontan legea bete ahal izateko, testu arautzailea edo, proposatzen dugu, eta proposamen hori gaur dakarkigu honea. Hau tasak eta zergetatik aparte dagoen, beste, diru sarrera bat edo da, prezio publikoena, hau da, ikastaro ezberdinengatik edo herritarrek ordaintzen dutena da. Eta zehazki, gaur hona ekartzen dan, lehenengo eranskina edo proposamena da, tailer eta ikastaroei buruzkoa. Tailer eta ikastaroei buruzko, ikastaro hau edo izango du, prezio publikoa 2 euro orduko izango da. Honekin lortu nahi duguna da, edozein herritarrek parte hartzeko aukera izatea, Bai zaurgarritasun egoeran dauden herritarrek eta, horregatikan da, badakigu, prezio honekin ez dela, zerbitzuaren, 100%, betetzen ez da inondik inora ere, baina lehentasuna eman nahi izan diogu, prezio publiko hau jarrita, jende guztiak parte hartzeko duen eskubidea. Ez dakit honen inguruan zerbait? Bozketa jarriko genuke gaia orduan. Aldekoak? Aho batez onartzen da. 11. puntua, Andoainen indarkeria matxistaren kasuetan erantzun publiko instituzionala emateko protokoloa onartzea. Erantzun publiko instituzionalerako protokoloa onartzera goaz. Nabarmendu nahi dugu protokolo honen lanketan alderdi guztietako ordezkariak aritu garela, kontsentsuz osatutako protokoloa da honakoa, eta lan eta partekatutako hausnarketa asko eskatu diguna. Kontsentsuak adostutako marko batetik abiatzea ahalbidetzen du eta uste dugu hau oso garrantzitsua dela. Jarduteko marko honek erreparazioa du oinarri eta oinarri horretatik osatu dugu protokolo osoa. Eta bestalde, esan nahi dugu edo nabarmendu nahi dugu mugimendu feministak, Andoaingo mugimendu feministak ere parte hartu duela prozesuan eta hemendik eskertza edo egin nahi diogu. Uste dugulako parte hartze hau erantzun integrala eta koordinatua artikulatzeko beharrezkoa dela. Gai honen inguruan, bai. Kaixo, arratsalde on. Por parte del Grupo Municipal Socialista nos gustaría sumarnos a las palabras que ha dicho la concejala de Igualdad. Es verdad que no pasa siempre, pero en este caso ha habido un trabajo muy importante de todos los grupos y en el que, por lo menos desde el Grupo Municipal Socialista nos hemos esmerado muchísimo, hemos aportado un montón de aportaciones que han sido aceptadas por todos los grupos, cosa que nos alegra y felicitar a todos los grupos que estamos aquí por poder sacar este protocolo adelante. Y a la ciudadanía y al movimiento feminista que también ha participado. Bozketan jarriko dugu orduan puntu hau. Ah, barkatu. Arratsalde on guztioi. EAJ PNV-tik uste dugu ibilbide luzea egin dela indarkeria matxistaren kontra. Mugimendu feministaren ekarpena ezinbestekoa izan da pausu ezberdinak ematen joateko. Indarkeria matxistaren kontrako lanean funtsezkoa izan da herri mugimenduaren ekarpena. Gure erakundeek berriz, eta kasu honetan Andoaingo Udalak, ezin dute iraganeko eskema edo jokamoldeekin aurrera egiten jarraitu. Gure udala eguneratzeko, berritzeko, aktualizatzeko beharra daukagu. Horregatik, EAJ P N V-tik uste dugu indarkeria matxistak erantzun anitzak edo multipleak behar dituela. Bai herriaren edo gizartearen aldetik, baina baita udaletxetik ere. Erantzun anitzak, baina koordinatuak. Gaur onartzen dugun protokoloa horretara dator. Emakumeen kontrako indarkeria matxista kasuetan nola jokatu behar dugun antolatzea. Lanketa prozesua luzea, baina emankorra izan dela iruditzen zaigu. EAJ P N V-tik protokoloari ekarpen ugari egin dizkiogu eta guztiak kontutan hartutak izan dira. Protokoloan lehentasuna biktimari babesa ematea da. Erakundeak akonpainamendu eta erreparazio lan hori bai ala bai egin behar baitu. Publikoki gizartean aurrean zorrotzak izan behar dugu indarkeria matxista errotik ezabatzeko. Eta aldi berean, udal zerbitzu guztiak modu koordinatuan eskaini behar dizkiogu indarkeriari hori jasan duenari. Gure ustez, koordinazioa da hitz klabea. Koordinatuta jokatu behar dugu, bakoitzak bere rol edo funtziotik. Beste erakundeak, mugimendu feministak, gizarte zerbitzu edo berdintasun sailak, udaltzaingoa edota gu geu ordezkari politikoak. Eskerrik asko. Yo no voy a alargar mucho, solamente dar la bienvenida a este protocolo que espero de corazón que no tengamos que utilizar nunca. Vale, gaia orduan bozketara jarriko dugu, aldekoak. Aho batez onartu da. 12. puntua onartzea hasierako izaeraz Andoainen enplegua, ekintzailetza eta negozioak modernizatzea eta sendotzea sustatzeko diru laguntzak emateko oinarriak arautzen dituen ordenantzaren aldaketa proposamena. Dakizuen bezala, diru laguntza hauek enplegua, ekintzailetza eta negozioak modernizatzeko etengabe aldatuz doan diru laguntzak dira eta aurtenerako, proposatzen ditugun aldaketak edo, aldaketa nagusienak hauexek dira. Batetikan, kontratazioaren lerroa, Desagertu egiten da. Kontratazio, orain arte 5 lerro genituen, eta horietako bat kontratazioaren diru laguntza lerroa zen, baina hemendik aurrera mankomunitatetik lagunduko denez lerro hori, Andoaingo udalaren diru laguntzetan desagertu egingo da. Bestetik, laugarrengo lerroa bitan zatituko da. Bat izango da digitalizazioan laguntzeko eta bestetik, bestea eraginkortasun energetikoan laguntzeko. Lehen, beste aldaketa nagusienetako bat da, orokortua zegoen erakundeei laguntzea orokortua zegoen, eta orain zehazki elkarteek ere, elkarte ezberdinak, Andoaingo elkarte ezberdinek ere, diru laguntza hauek jaso ahal izango dituztela ere zehaztu dugu. Bestetik ikusi dugu aurten, konturatu gara izan ditugun, esan bezala diru laguntza hauek etengabe aldatuz, goaz, besteak beste ikusi dugulako pertsona fisikoak ze zailtasun dituzten diru laguntza hauetarako dokumentazioa elektronikoki, aurkezteko orduan. Orduan, pertsona fisikoek aurrez aurre, dokumentazio hori entregatzeko aukera izango dute. Gure helburua delako, diru laguntza hauetan erreztasunik ahalik eta handiena jartzea. Pizgarrien, kontzeptuetan berriz, lerro guztietan homogeneizatu egin ditugu, pixka bat pizgarriak lerro bakoitzan lehen, ezberdinak zeuden, eta orain egin ditugu, pixka bat bateratu. Eta azkenik esan, lerro guztietan diru kopurua handitu egingo dugula. Horiexek izango lirateke gakorik nagusienak. Honen inguruan ez dakit, bai. Bai, kaixo de nuevo. <clears throat> Por parte del Grupo Municipal Socialista estamos de acuerdo con los cambios que se plantean. Sí es verdad que, como dijimos en la comisión, nos falta por saber el análisis de las subvenciones que se dieron en 2024, por lo tanto, hubiéramos preferido que esto se hubiese traído sabiendo el resultado de las subvenciones que se dieron, de las que no, y poder hacer aportaciones y ir y poder ser un poco más ambiciosos. Entonces, quedamos a la espera de que nos facilitéis esos datos y sí que de cara al año que viene poder trabajarlo uno a uno y con más tiempo. Eskerrik asko. Kaixo, arratsaldeon. Besterik gabe komentatzea, aldaketa hauek badatoztela 2024ko aurrekontuaren emaitza moduan, EAJ eta EH Bilduk egin zuten, akordio hori, eta poztasunez hartzen dugula helburu horiek eta adostasun hori aurrera jarraitzea. Eta izan ere gure, prioritateko bat badela, tokiko ekonomia sustatzea. Gaia bozketan jarriko genuke puntu hau. Aldekoak? Aho batez onartzen da. 13. puntua, Biel kontsumitzaileen bizitza elkarteak aurkeztutako mozioa, herritarren eta bizitzaren kulturaren aldekoa. Gerturatu, irakurri ahal izateko, igual, eserleku bat utziko diogu. Udal batzarran parte hartzeei buruz, da besterik gabe informatzeko, streaming bitartez ari gehala, pleno hau ematen, eta bai imajina eta bai, audioa grabatzen dela, eta esaten dugun bezala beti, ulertzen da kontrakorik ez baldin baduzu esaten, baimena ematen dizuela horretarako. A efectos informativos, se informa en el caso de que haya participaciones de los aquí asistentes, que se está grabando este pleno por streaming, con la consiguiente grabación de imágenes y de audio, y que en el caso de que no se manifieste lo contrario, se entendería que se da el consentimiento para ello. Lehenik eta behin arratsalde on denori. Ni herritar independente modura etorri naiz bizitzak aurkeztutako mozioarekin bat egiten dudalako. Indarra eta boterea duenak errugabe eta babesgabea akabatu eta bere lurrak eta ondasunak ustiatu. Hori da heriotzaren kultura eta gerraren kultura. Gaur egun mundu osoan zehar zabaltzen ari dena ia bazter guztietara. Horren adibide asko ditugu munduan. Batzuk aipatzeagatik, Libano, Siria, Yemen eta denetan nabarmenena Palestinako genozidioa. Bestalde, komunikabideetan entzuten ditugun albisteak kezkagarriak dira benetan. Gogoratu nahi dut, Hego Euskal Herriak NATOri ezezkoa eman ziola 1986garren urtean. Eta orain, gorakada beliko honetan, NATOko kideak gerra baten atarian egon gintezke. Europa gerrarako prestatzen hasi da. Herrialde batzuk derrigorrezko soldaduska berreskuratu dute eta beste batzuk gauza bera egiteko bidean daude. Errekrutatzen hasiko balira, gure seme-alabak gerrara joateko arriskuan egongo lirateke eta ikusiko genituzke gure gazteak hilda etortzen. Hortxe daukagu Ukrainako adibidea, non dagoeneko 3 belaunaldi joan diren frontera. Ekonomikoki, herrialde batzuk bikoiztu egin beharko dute gutxienez defentsarako gastua. Horretarako zerbitzu publikoak murriztu beharko dituzte eta zerga zuzenak eta zeharkakoak igo. Hau da, herrialdeak eta herritarrak pobretuko gara oraindik gehiago. Badirudi, Europaren hondamendia programatuta dagoela eta bere burua suntsitzen ari dela. Autoanikilatzen, alegia. Datu hauetan oinarritzen da batez ere Bizitza elkarteak aurkeztutako mozioa eta horrekin batera heriotzaren kulturari uko egitea eskatzen zaizue, gerrak gaitzestea, suetena aldarrikatzea eta izugarrikeria, heriotza eta miseria ereitera bideratzen diren baliabideei beste erabilpen bat ematea bizitzaren kultura bultzatzeko. Bizitza balioesten duena, gizakiaren berezko duintasuna errespetatzen duena eta gizaki guztien eskubideak babestuko dituena. Eta hori da bizitzaren kultura. Eta nire ustez bizitza elkartearen xedea bera ere bai. Bukatzeko, besterik gabe, eskerrak eman, bizitza eta nere izenean, Pepe Iparragirreri mozioa plenora ekartzeagatik. Ez dakit honen inguruan. Bueno, en primer lugar, agradeceros la presentación de esta moción, que ha contado con nuestro aval para su presentación y va a contar asimismo con nuestro voto favorable. Se cumple estos días el tercer aniversario del inicio de la irrupción del ejército ruso en el territorio ucraniano, si bien es cierto que el conflicto en la zona se remonta a hace más de una década. Desde un principio, nuestro partido ha manifestado una postura clara de defensa de una salida política y negociada, una salida en la que se pusieran todos los medios para intentar negociar un acuerdo de paz. Aunque hemos sido duramente criticados por ello, nos mantenemos firmes en nuestra postura, que en la actual coyuntura ratifica aún más nuestro posicionamiento. Los conflictos bélicos solo benefician a la industria armamentística y a los oligarcas que ahora pretenden repartirse los beneficios del conflicto. Nos gustaría que estas negociaciones en los dos principales conflictos, también en la Franja de Gaza, se hicieran extensivas a todos los conflictos que con mayor o menor difusión mediática estamos sufriendo en el mundo. Ahora bien, somos conscientes de que ningún acuerdo será fructífero si no es tenida en cuenta la visión de todas las partes implicadas en estas guerras, poniendo por encima de todo la pérdida de vidas humanas que han originado y el sufrimiento de sus familias y poblaciones. Sabemos que lo que este ayuntamiento exprese tendrá escaso peso en la resolución de esos conflictos, pero nos gustaría poner nuestro minúsculo grano de arena colaborando en el anhelo de un mundo en paz. Besteek. Bai, bueno, eskerrik asko por tu intervención. Sí que nos gustaría que se leyese la moción que se ha presentado y que es la que se va a debatir y se va a votar, porque no me ha parecido He estado intentando seguirla, pero creo que no es la moción que se va a votar. Mila esker. Irakurriko zenuke aurkezten dan mozioa? Ba, ez dut ekarri. Ez dut ekarri. Saiatu naiz mugatzen. Udalbatzarako mozioa Gerrateen inguruan. Herritarren eta bizitzaren kulturaren aldeko mozioa. Sarrera. Gerrak Europaren bihotzean izan duen gorakada larriari dagokionez eta Europa eta gizateria osoa mapatik ekortzeko mehatxu larriaren aurrean, egoeraren larritasun gorena ekarri nahi dizuegu gogora, euskal eta nafar ordezkari publiko guztioi. Izan ere, gure seme-alabak, esate baterako, berehala gerrara deituak izateko arriskuan daude. Dagoeneko 3 ukrainar belaunaldi akabatu dituen hiltegi batera bidal ditzaten. Horrek argi erakusten digu zer nolako arrisku larrian gauden eta are gehiago erraz piztu daitekeen gerra nuklear baten gertakizunaren aurrean. Udalbatzari eskaera. Horren guztiaren aurrean, udalbatza honek mozio hau onar dezala eskatzen dugu. Udalbatza honek herriaren eta oro har gizateriaren interesen ordezkari gisa, gatazkan dauden alderdiei eta gatazkan parte hartzen duten erakunde guztiei eskatzen die Ukrainako gerran berehala suetena aldarrikatzeko eta dagokion negoziazio prozesua hasteko. Prozesu hori nolanahi ere oso berandu iritsiko den arren. NATO desegitea eskatzen du. Euskadik eta Nafarroak aliantza militar horretan sartzearen aurka bozkatu zutela gogoratu beharra dago. Derrigorrezko soldadutzaren aurka dago aurrez aurre, bai gizonentzat, bai emakumeentzat, gure gazteriari mehatxu egiten baitio. Espainiako erresumako gobernuak onartzen dituen eta Ukrainako gerrara bideratzen diren aurrekontu ekonomikoak handitzearen aurka dago aurrez aurre. Berariaz, gaitzesten ditu Gazako genozidioa eta mundu osoan zehar heriotzaren kultura gauzatzen duten gerrak, Libano, Siria, Yemen eta abar, herrialdeak eta kulturak suntsitzen ditu, babestu eta zaindu nahi omen duten planeta hau guztiz triskatzeko bidean jarriz. Udalbatza honek Palestinako herriaren aurkako erasoak bertan behera uzteko eta bere eskubideak itzuliko dizkion prozesu bateri ekitea eskatzen du. Guzti horren alternatiba gisa, bizitzaren kultura baten aldeko apostua egiten du baita udalbatza honek. Munduan heriotza, izugarrikeria, esklabotza eta miseria ereitera bideratutako baliabide eskergak bere zaintzara zuzenduz. Mozio hau Madrilgo Diputatuen Kongresuko euskal eta nafar ordezkariei bidaltzeko eskatzen dugu. Mozio honekin batera, proposamen bat aurkez dezaten Diputatuen Kongresuko ganberan. Guzti honen inguruko eztabaida ireki dadin. Hau da. Eskerrik asko. Bueno, guk gure aldetik esan nahi duguna da, mozio hontan dauden gauza batzuekin ados gauden arren, mozio hontan gai ezberdinak gurutzatzen dira. Gainera, iruditzen zaigu hemen aipatzen dian gai asko udal erakundeetatik haratago diren gaiak direla, beste foro batzutan eztabaidatu beharrekoak, eta gu abstenitu egingo gea. Besteok iritzia eman nahi dezuen? Ez? Bozketara jarriko dugu gaia orduan? Bale. Aldekoak? Abstentzioak? Aurkakoak? Bai. Bueno. Bueno, mozioa ez da onartu, eh? Hamalaugarren puntua, Andoaingo EAJ PNV udal taldeak aurkeztutako mozioa, Buruntzako ikurriñaren kontrako erasoaren aurkako mozioa. Bueno, saiatuko gara jarraitzen. Gaur aurkezten dugun mozio hau, bueno, esan behar dugu azken egunetako ekimen o prozedura ezberdinen ondorio dala. Dakizue orain aste batzuk, Buruntzan zegoen ikurriña erasotua izan zala, bota zutela, txikitu zutela, eta haren harira, bueno, eskaera bat egin genuen udalean, besteak beste, alderdi ezberdinen artean, adostasun amankomun bat edo adierazpen instituzional bat, hobeto esanda, onartu ahal izateko. Tamalez ez da posible izan, aho batez adierazpen hori lortzea, beraz konpromiso hartu genuen, gutxienez eztabaida hori udal batzara ekarri nahi genuela, eta EAJ gisa interesgarria iruditzen zitzaigula, bueno, mahai gainean o plazaratzea, behintzat gure alderdiak, afera hontan duen posizioa edo iritzia, ez? Mozioen aurrekari gisa hala dio, bere garaian ozen salatu genuela, Buruntzako gurutzea eraitsi izana, eta orain modu berean salatzen genuela ikurriñaren aurkako eraso berria. Honenbestez, Buruntzako ikurriñaren aurkako erasoaren aurrean honakoa diogu. Lehena, Andoaingo udalak gaitzetsi egiten duela Buruntzako ikurriñaren aurka egindako sabotaje ekintza. Bigarrena, Andoaingo udalak berretsi egiten du ikurriña andoaindar guztiak ordezkatzen dituen ikurra dela. Izan ere, 2013an Andoaingo udaltza honek ikurriñaren aldeko adierazpena onartu zuen, eta baita adierazpen publiko bat burutu ere. Hirugarrena, Andoaingo udalak azken aldian gero eta ohikoagoak bihurtu diran gorroto mezuak eta ekintzak salatzen ditu. Tartean, ikurriñaren aurka egin direnak. Horrelako portaerek ez dute lekurik etorkizuneko bizikidetzaren eraikuntzan, eta errotik amaitu behar dute. Andoainek errespetuan eta bizikidetzan oinarritutako udalerria izan behar du. Laugarrena eta azkenena, Andoaingo udalak elkarlanean Buruntzako gailurrean berriz ere ikurriña jartzeko konpromisoa hartzen du. Iruditzen bazaizue gai honekin badago mozio bat eta kontramozio bat, kontramozioa irakurriko litzateke jarraian eta gero eztabaida irekiko genuke, bai? Buruntzako ikurriñaren aurkako erasoaren aurrean, gure kezka adierazi nahi dugu ikurriña bota izanaren ardura norena den jakin gabe, horrelako ekintza batek gure ikur nazionalekiko adierazten duen errespetu faltagatik. Buruntzako tontorrean ikurrik egon behar duen edo ez, eta egotekotan zer nolakoa izan behar duen adosteko unea iritsi dela deritzogu. Argi daukagu udalak zerbait jartzekotan adostutako zerbait izan behar duela. Hori dela eta proposatzen dugu Buruntza mendiaren eremua Andoaingo herriarena izateaz gain Lasarte eta Urnietarena ere badenez, Andoaingo udalak eskualdeko udalekin elkarlanean hausnarketa abiatzeko konpromisoa bereganatzen du. Eskualdeko elkarte memorialistekin eta beste elkarte ezberdinekin prozesu bat egiteko konpromisoa hartzen du eta bertan ateratako ondorioak burura eramateko borondatea adierazten du. Bale. Gai honen inguruan, ez dakit norbaitek, bai. Bueno, ulertzen dut ordenean joan beharko genukela, orduan zuei dagokizue lehenengo hitza eta gero ja, Bai. osea, esan dut, normalki horrela egiten delako beti. Bai. Eskerrik asko. Bueno, gure aldetik, aipatu nahi duguna da, Buruntzan beti jarri diren elementu guztiak alde bakarrez jarri izan dira, bai bere garaian, frankistek jarri zutena eta geroztik jarri diren elementuak, alde bakarrez jarri dira, eta gure ustez, etorkizunean jarri behar den elementua, dena dela ere, izan behar du adostasunez eta herritarrekin, herriko eragileekin, eta Haizeak aipatu duen bezala, eremu hori Andoainez gain, beste bi udalerrirena ere badenez, Urnieta eta Lasarterena, guztiekin adostutako, zerbait jarri behar da. Ikurriña dala, erabat ados, baina izan behar du adostasunez eta guztiek batera egindako prozesu baten ondorioa. Eta guk, udal gobernu bezala, planteatzen duguna da, prozesu hori abiatu eta prozesu horren emaitza muturrera eramatea. Bueno, por nuestra parte, vamos a tratar de hacer un poco historia de dónde venimos, de por qué se está debatiendo esto, porque nos parece muy cojo que hoy hablemos de que se han quitado algunos símbolos y que como consecuencia pues tenemos que posicionarnos todos los grupos municipales y, sin embargo, en ninguna de las dos mociones presentadas se habla o se cita el histórico de lo que aquí ha pasado o lo que nos ha traído hoy hasta aquí. Como todos ustedes saben, efectivamente, en el año 2021, se tira la cruz de Buruntza y se tira de una forma unilateral, de una forma muy mal hecha, además, haciendo harrotasunez. Sí, pero orgullo, quiero decir que publicándolo en las redes sociales, queriendo dejar constancia por parte de Ernai, que son las juventudes de EH Bildu, en las que se cita un poco y se deja constancia de quiénes han sido los autores de ese sabotaje y de esa tirada del monumento, que además se hace en dos fines de semana distintos, porque el primer fin de semana no lo consiguen, entonces vuelven otra vez y lo vuelven a tirar. Y de eso, nos parece bastante triste y lamentable que en ninguna de las dos mociones que se traen aquí hoy a debate se haga ninguna alusión y se cite nada al respecto. Como consecuencia de ese hecho que se produce, que en su momento, como equipo de gobierno y en mi caso como alcaldesa, nos comprometimos a llevarlo a la mesa de convivencia, se empezó a analizar por parte de todos los partidos cómo actuar. Y lo que inicialmente parecía que iba a llegar a buen puerto, porque efectivamente no compartíamos el origen del por qué estaba allí la cruz, que todo dicho sea de paso, en esas fechas muchísimos andoaindarras nos enteramos del origen de esa cruz, porque la mayor parte de la ciudadanía la entendíamos como la cruz de Buruntza, algo que era parte de de Andoain. Y la veíamos como un monumento que nos hacíamos eco de él y que desde luego lo considerábamos como nuestro. Es verdad que hay inicialmente, claro, si no hubiera sido las personas que fueron las que lo tiraron, entendemos que hubiéramos tenido más apoyo y que más grupos se hubieran sumado. Pero en ese sentido, por lo menos por nuestra parte, creemos que EH Bildu no fue lo suficientemente valiente para dar un paso y decir que eso no se había hecho bien y que, desde luego, no se tenía que haber tirado así. Nosotros desde el primer momento ya lo dijimos, que si hubieran sido las juventudes socialistas lo hubiéramos criticado exactamente igual, como criticábamos cualquier acto violento que se produzca en el municipio, con respecto a la quema de un contenedor o a un ataque a cualquier propiedad municipal. Y, desde luego, sobre todo, subrayábamos el hecho de que se hubiera hecho de forma unilateral, sin contar con ningún tipo de respaldo y, sobre todo, sin que, en el caso de que hubiera esa sensibilidad o ese malestar, que nos enteramos en ese momento que lo hubiera, porque creo que nadie éramos conscientes de que hubiera un malestar por parte de la ciudadanía, de que eso había que tirarlo como símbolo franquista, pues se hubiera compartido y se hubiera trasladado al ayuntamiento, se hubiera debatido por parte de Ernai o incluso por parte de EH Bildu y automáticamente ya hubiera entrado en el cauce municipal, que entendemos que era donde se tenía que debatir, que si efectivamente había ese malestar, cómo actuar frente a ello, lo mismo que en su momento se hizo con otros monumentos históricos o nombres de calles, o como se ha hecho con otros muchos monumentos y con la memoria histórica, que dicho sea de paso, fue el Partido Socialista la que lo reivindicó en Madrid. Dicho esto, Efectivamente, por parte de la concejala de servicios en su momento se trasladó, pues, que se iban a actuar al respecto, que efectivamente se iban a ver las medidas que se podían tomar para ver cómo se actuaba en ese caso y, bueno, pues la situación fue cambiando, al final no se pudieron tomar medidas porque además también desde la mesa siempre se defendió que las medidas que se tomaran tenían que ser por unanimidad de todos los partidos y en este caso pues, nunca tuvimos la unanimidad de todos los partidos. Dicho esto y viendo esa situación, es verdad que el equipo de gobierno formado por el Partido Socialista y EAJ hicimos una declaración como equipo de gobierno ante el ataque contra la Cruz de Buruntza, que voy a leer de nuevo porque creo que es importante recordarla, y que dice así. El Ayuntamiento de Andoain condena enérgicamente los actos de sabotaje realizados y destaca que Andoain debe ser un municipio basado en el respeto y la convivencia. El Ayuntamiento de Andoain subraya el importante valor simbólico de la Cruz de Buruntza para las personas andoaindarras. Pese a no compartir o rechazar el origen o la procedencia de la cruz, el Ayuntamiento de Andoain rechaza acciones de imposición unilateral, ya que estas conductas jamás se alinearán con una actitud democrática. Se llevará lo ocurrido a la mesa de la convivencia, donde se hará una valoración y se acordará entre todos los grupos municipales los pasos a seguir. Como todas las personas que nos están viendo se imaginarán, esta declaración, como hemos dicho, solo fue firmada por los representantes del Grupo Municipal Socialista y del Partido Nacionalista Vasco. Seguimos sin entender por qué el Elkarrekin Podemos no apoyó esta declaración cuando, bueno, pues en muchas ocasiones se habla mucho de otros temas. Es muy fácil hablar de cosas que son externas, de cosas que les ocurren a otros, pero cuando resulta que ocurren en Andoain, cuando resulta que ocurren ante monumentos que son nuestros, pues no nos ponemos al frente y no somos capaces de firmarla. Y exactamente lo mismo les decimos a los representantes de EH Bildu, que, bueno, además, tanto el señor Iparragirre como el señor Álvarez estaban en la mesa de convivencia, con lo cual los dos, pues, podían haber sido partícipes y haber sido conocedores y, sobre todo, bueno, pues haber actuado al respecto, que entendemos que es lo que la ciudadanía, además, nos demandaba, porque queremos recordar el revuelo que se formó en esos días y efectivamente, cómo muchas personas, pues, se sintieron dolidas, se sintieron, bueno, pues, desde luego que no identificadas y, sobre todo, que esperaban que el ayuntamiento pudiera estar a la altura y que todos los grupos municipales nos uniéramos en esta línea. Además, bueno, no me suele gustar hablar mucho de temas personales, pero sí recuerdo una conversación con una persona a la que quiero mucho y que, desde luego, a la que tengo muchísimo respeto, que además, por la edad que tiene, ha vivido todo el proceso, porque hablo de una persona centenaria que tenemos en Andoain, y que vivió esos días con tristeza y que, bueno, pues en su momento nos trasladaba, pues cómo él se levantaba todos los días desde su habitación y lo primero que hacía era abrir la ventana y ver la cruz de Buruntza y, bueno, pues que de hecho el día que no la vio, pues se frotaba los ojos pensando que no, algo estaba pasando, por lo cual no podía ver la cruz. Y luego, bueno, pues efectivamente se dio cuenta de lo que había pasado, ¿no? Comento esto porque si una persona que es centenaria, para ella era más importante el hecho en sí de lo que representaba como andoaindarra y lo que era la cruz para todas las personas andoaindarras, poner el foco en el hecho de que venía de un origen o de otro, creo que, desde luego a mí, por lo menos, me hizo tener claro que ese no era el motivo y ese no era el origen. Y, desde luego, lo que no podía ser es que esto se hiciera de una forma unilateral y sin contar con ningún tipo de permiso ni haber abierto un cauce, como decíamos al inicio, en el ayuntamiento para poder debatirlo. Dicho esto, mientras estábamos, además, debatiendo esto en la mesa con todos los rifirrafes que surgían, a las semanas nos enteramos que también otro grupo, de forma unilateral también, sin ningún tipo de autorización ni permiso, pues colocó otro símbolo en el monte Buruntza. Desde luego, ya lo dijimos muchas veces en la mesa de convivencia y lo vamos a repetir hoy nosotros aquí. Nosotros no vamos a entrar en qué símbolo sea, sea de un tipo, sea de otro. Entendemos que no se tenía que haber puesto ninguno, porque lo mismo que condenamos que se tirara de forma unilateral, lamentamos mucho en su momento que no se condenara que se había puesto algo de forma unilateral. Y entonces, bueno, pues tampoco fuimos capaces de conseguir en esa mesa de convivencia que se condenara, aunque sea, y ahí no conseguimos, que se condenara por parte de ningún otro partido, ahí nos quedamos absolutamente solos, el hecho en sí de que, bueno, pues también de forma unilateral se había puesto ese símbolo. Y no solo se había puesto, sino que además en el medio, pues primero, tampoco se ha hecho nada por retirar las partes de la cruz que están todavía en el monte, a pesar de que luego todos los partidos, y lógicamente ahí también nos incluimos, somos todos muy a favor del medio ambiente, somos todos muy a favor de que las cosas no tienen que estar mal, pero no fuimos capaces de llegar a ningún acuerdo para poder trasladar esos restos. Y en el medio también se colocó una placa, sin ningún tipo de autorización tampoco, en la cual, unas personas hacían también su particular versión del texto y se dejaba allí. Y insisto, cuento todo esto porque, claro, ahora se traen aquí dos mociones y parece que tenemos que entrar a valorarlas. No vamos a entrar a valorarlas mucho, más allá de sí decir dos cuestiones que sí que creo que nos parecen importantes. Por un lado, en la de EH Bildu, nos preocupa que, para variar, muestren su preocupación. Gure kezka, esaten dizue, mozioetan. Lo hemos dicho muchas veces, el lenguaje es importante, las palabras son importantes, llamar a cada cosa por su nombre es importante, no blanquear las cosas es importante y una vez más nos encontramos con que EH Bildu quiere blanquear todo lo que aquí ha pasado. Y desde luego el Partido Socialista, el Grupo Municipal Socialista, no va a ser cómplice de esta situación. Por otro lado, al Partido Nacionalista Vasco, pues le contamos un poco lo que ya le trasladamos en la reunión que mantuvimos la semana pasada. Se les ha olvidado decir que no fuimos capaces de condenar, pues que de forma unilateral se hubiera colocado este símbolo en Buruntza. También quiero dejar claro que el Partido Socialista y el Grupo Municipal Socialista siempre va a condenar cualquier acto de sabotaje, de violencia, de ataque contra cualquier monumento o me da igual contenedor, me da igual plaza pintada, ataque contra los bancos, lo que fuera, siempre que se hayan puesto de forma consensuada y, desde luego, compartida por todo el ayuntamiento. Desde el momento en el que esto se hace de una forma unilateral, pues no podemos tampoco ser cómplices en blanquear esta acción y, nuevamente, en ese sentido, no lo vamos a hacer. Y, dicho esto, pues, sí que nos gustaría que, ya que no lo conseguimos ese día, si fuera necesario, la presentaríamos ahora in voce y nos gustaría que, como ya la he leído antes, no leerla ahora, pero que a lo mejor se sometiera a votación también la declaración que en su momento el equipo de gobierno firmó y que, tanto el Elkarrekin Podemos como EH Bildu les animamos a que hoy sí que por lo menos votarán a favor de la misma. Eskerrik asko. Saiatuko naiz interbentzio bakarra egiten, guztioi erantzuteko, badakit PP-ko oraindik ez duela hitz egin, baina nola aurrekariak izan ditugun eta azkeneko astetan ere maiz hitz egin dugun gai honen inguruaz. Lehenik eta behin, bai, esan dituzu bai Andonik eta Maiderrek gauza batzutan, bat egin dezakegu, beste gauza askotan ez, beraz saiatuko naiz, puntualizatzen edo behintzat zehazten zein den gure iritzia. Lehenbizikoa Maider, esan duzu que no se menciona en esta moción para nada la cruz de Buruntza. Yo te quiero leer la parte, el primer párrafo. En su día se denunció con rotundidad el derribo de la cruz de Buruntza. Ahora se denuncia de la misma manera el nuevo ataque a la Ikurriña. Yo creo que, por lo tanto, el primer punto, desmentirte que no haya ninguna moción, no. En el preámbulo lo primero que hacemos es recordar que esto es consecuencia de un ataque previo a la Cruz de Buruntza. No solo eso, la estructura de la moción, además así creo que os lo expliqué, es un copia-pega de aquella moción adaptada a la nueva realidad. Me refiero en este caso, en vez de una cruz, que es una ikurriña. Intentamos mantener, markatu, mozio hark, edo ez da mozio izan, adierazpen hark zioen egitura, eta egitura bera saiatu gara aplikatzen kasu hontan. Ekintzaren kontrako salaketa, elkarbizitzaren aldeko apostua eta konponbiderako proposamena. Beraz, ondo iruditzen zait egin duzun memoria ariketa hori, ondo iruditzen zait kontatu izana, nola alde biok, Alderdi Sozialistak eta EAJak bere garaian, gurutzea bota zanean, alde bakartasunetik gurutzea bota zanean, mozio hori nola adierazi genuen, apreziazio hori egokia iruditzen zait, baina guk geuk ere mozioan sartu dugu. Eta hori argitzea gustatuko litzaidake eta ez genuke problemarik izango gaur bertan berriro ere berresteko, beharko balitz. Erabat hitzez hitz, erratifikatzen ditugu orduan esan eta idatzitakoak gaur ere. Aktualidade bera bai dute. Alderdi Sozialistaren jarrera buruz. Entzuten ari nintzen bitartean ekidistantzia hitza etorri zait burura, ze nik uste dut norbaitek zerbait atakatzen duenean, berdin zait zer eta nola, hori atakatu behar, salatu behar dela. Eraso bat dagoen momentuan, hori salatu behar da. Eta berdin du nork egin duen, non egin duen, zeini egin dion, noiz egin dion. Eta nik uste dut, zure diskurtsoan pixka bat antzematen da ariketa bat, perfilez jartzeko. Eta aitzakia da, ikurriña alde bakartasunetik jarria izan zela. Alegia, alguien impuso, el poner la ikurriña, ¿no? Por lo tanto, yo ahora no estoy exento, o sea, no tengo por qué denunciar que ha habido un ataque, ¿no?, a la ikurriña. Entendemos que no, porque mira, por esa misma regla de tres, la cruz también, ¿acaso que fue puesta por un proceso participativo democrático? Alguien la puso también unilateralmente. Por lo tanto, el argumento entendemos que es endeble y es una manera, una excusa para ponernos de perfil. Bueno, no lo tengo por qué condenar porque lo pusieron unilateralmente. Bueno, más allá de la acción de quién lo puso, cómo lo puso, nosotros, el ataque en sí, consideramos que hay que rechazarlo, hay que condenarlo, hay que denunciarlo, porque es un ataque y me da igual que sea una papelera, un contenedor, un árbol o en este caso una ikurriña. Por lo tanto, no compartimos esa premisa y que creemos que es tan unilateral la ikurriña como la cruz. Y tú misma has hecho un alarde de que denuncias, y coincidimos en la denuncia de la cruz, pero intuyo, que no ha habido ningún proceso deliberativo a la hora de poner la cruz en Buruntza. Ikurrak ikur dira. Elkarbizitzako mailan ez, gero ja ikurriñaren afera aztertzeko mailetan, entzun izan dugu, batez ere Alderdi Sozialistatik eta Podemosetikan, esaldi bat, ez dala ikurren kontua. Ez? Ez dala horren beste ikurriña simbolo bestela simbolizatzen duena, baizik eta prozedura bera dela, ez? Inkluso esan eta entzun izan dugu, alderdi guztiak ordezkatuta egon gaitezkela ikurriña simboloarekin, simbolo gisa. Fallatu duena, prozedimendua bera dela. Eta gure sorpresarako gaur, mozio hontan, udalbatzan, jartzen dugu prozedimentu partekatu bat, decimos, en colaboración, un compromiso compartido para colocar de nuevo una ikurriña, en colaboración, conjuntamente, no sé cómo expresarlo, pero bueno, y lo que hacemos es decir que no, no entramos en ese proceso porque no. Cuando en su día dijimos que quizás podría ser un símbolo en el que podíamos tener un punto de unión, todas las personas que vivimos en este pueblo. Eso conjunto también con Podemos, ez? Entrando un poco también en otro argumento y paso un poco a intentar desmontar la postura de quizás del Elkarrekin Podemos, porque ha sido más dura en ese sentido, ¿no? De que estabais en contra de los símbolos, en ese sentido que defendíais que no que tenía por qué haber ningún símbolo en el monte Buruntza y esa simbología que no la compartíais y tal. Bueno, nosotros sí que queremos decir que nosotros no somos ni ciudadanos del mundo ni nada, nosotros somos euskaldunak, euskaldunak gara, eta gure ikurra ikurriña da, eta guk ikur hori defendatuko dugu, defendatu behar dan tokian. Gure ikur bakarra, euskaldun bezala, ikurriña da. Eta gero dago debate bat apasionantea sobre el espacio público, ez? Ezin dala ikurriña mendi puntan jarri, o ezin dala ez dakit nun zerbait jarri. Bueno, eta hor nik beti, eta ez da lehenbiziko aldia, eta erantzungo didazu, baina errebindikatu dizut ariketa berdina. Ezin dala premisa hori esan, alegia, no se puede poner la ikurriña en la punta del monte. Bueno, sí. Y luego llenar, por ejemplo, el municipio de banderas españolas. Y me dirás, no, no, es la bandera republicana. Sí, sí, la bandera republicana española. En el mobiliario, en una farola, en una plaza donde haga falta. Por lo tanto, si estamos en desacuerdo con que se instalen símbolos en un sitio, en un contexto, también tenemos que estar por coherencia en contra de instalar símbolos en otros sitios. Por lo tanto, no entendremos esa doble moral a la hora de dónde sí se puede poner en función de qué es lo que se pone. Y luego ha salido tanto el argumento de Maider como en la previa con Podemos, mendia guztiona da, mendia zaindu behar da. Nik bai nahiko nuke matiz txiki bat egin, bi kasuetan, Lehenbizikoan, Ernaik lehenbiziko ekintza egin zuenean, Maiderrek ondo adierazi duen bezala, gurutzea lurrean gelditu zen, botata. Hantxe hondakina, hantxe gelditu zen, dondorra, digamos, adornatuz, zikinduz edo gutxienez baldintzatuz. Ni bai, aipatu nahiko nuke, bere garaian, jarri zuten hariek edo ez, behin ikurriña bota denean, ikurriñaren hondakinak jaso dituztela, ingurune guztia garbitu dutela, ingurune guzti hortako hondakinak bildu dituztela, eta sasiak eta bertako txoko ura ere atondu dutela. Gutxienez, inguru giroaren errespetuaz bai, gutxienez matiz hori finkatzea. Ez da berdina zerbait suntsitu, txikitu eta bertan utzi, edo zerbait hondatzen denean edo botatzen denean ura jaso eta ingurune guzti hori atondu edo errespetatzea. Nik uste dut hori ere natura maitatzeko aukera bat dala. Eta gero Bildukin sartuko naiz. Bat egiten dut. Nik uste dut gure kezka adierazi nahi dugu. Jo, nik kezka daukat ea inauteri hauetan eguraldi ona egingo ote duen edo ez. Alegia, kezka da hori. Nik uste dut eraso bat dagoenean kezka ezin dela izan. Izan behar du salaketa, rechazoa edo nahi duzuna, baina kezka, jo, nik uste dut hau kezka baino zerbait gehiago izan behar duela. Eta ez dut brometan esaten diot, benetan, sinceridade guztitikan. Zeate Andoaingo lehen indarra. Nik uste dut kezka ez. Herrian gertatu da gertakari bat, nik uste dut herritar guztiok merezi dugula gutxienez, beste adjektibo bat gutxienez bilatzea. Ta ni naiz kondena bai kondena esartuko, baizik eta eraso baten aurrean gutxienez rechazo bat. Jarri ezazue adjektiboa, sinonimoa nahi dezuena. Baina kezka, zur eta lur gelditzen gera horrekin. Bigarrena, gogoeta ja dago pixkat, klabe abertzalean esango dut. Nik uste dut dago rekonozitzeko ahalegin bat, ez, gure ikur nazionalarekiko adierazten duten errespetu falta, eta bueno, bai. Baina, bueno, gogorazi nahi dugu 2013an, udal ordezkari garen alderdi ezberdinek egin genuela adierazpen bat ikurriñaren aldekoa. Eta garai hartan guztiak elkarrekin kalera atera ginen, ikurriña bai, eta inposaketarik ez, eta beste bandera arrotzen aurrean ikurriña, ez, defendatuz eta besteak beste gaur, hemen ondoan daukagun ikurriña handi hori, ez aho batez, egia da, ez aho batez, baina gutxienez herri hontako sentsibilidade abertzale nagusiek, kasu hartan oker ez banabil, bai zegoen EH Bildu bai, EAJ, eta 11 bat da beste alderdietako kideek ere parte hartu zuten, orokorrean abertzaleen munduko jende anitzak, bat egin zuen gainera ekitaldi publiko hortara, eta penaz hartzen dugu, kasi 11 urte, 12 urte beranduago, ez gai izatea bi alderdi abertzaleak, bat egiten ikurriña dela gure sinboloa, eta ikurriña izan behar duela denok ordezkatuko gaituen ikurra, ez? Beraz, penaz hartzen dugu konsensu hura horren denbora gutxian galdu izana, ze ikur nazionala aipatzea ondo dago, baina gero ja pauso ejekutiboa, alegia zer egingo dugu hortan, desde luego EH Bilduren mozioan inondik inora ez dugu ikusten, o desde luego ez da, sugeritzen ikurriñaren aldeko aposturik egiten denik, baizik eta prozesu bat ireki beharko dela. Hirugarren gogoeta hortik nijoa, prozesuai buruz. Hau nik uste dela marca de la casa, ez? Askotan, arazo bat dagoenean edo zerbait daukagunean, bueno, irekiko dugu prozesu parte hartzaile bat, prozesu deliberatibo bat, reflexio bat, gogoeta bat, oso ondo dago hori, gu ez gaude gogoetaren kontra, baina jo, badirudi erabaki trascendental bat, edo politikoki esanguratsua, edo vinculante hartu behar den bakoitzean, prozesu deliberatibo bat irekitzen dugu. Eta nik uste dut, jo, hemen gauden udal ordezkariok ere ja dagoeneko ordezkatzen dugu gure herritar multzo bat, eta haiei zor diegula baita ere nolabait gaitasun politiko bat erabakiak hartzeko, gauzak egiteko, kontra egoteko edo alde egoteko. Baina gutxienez, Ez estaltzea etengabeko prozesu, gogoeta prozesu horietan, ez? Gero bitxia iruditzen zaigu baita ere, eskumenei dagokionez egiten dan irakurketa planteamendua, ez? Berriki eta askotan udal honetan entzun ditugu herri honi afektatzen dituzten ekimen ezberdinetan herri honek, Andoainek lidergoa erakutsi behar duela, aurre hartu behar diola, beti markatu behar duela hori, eta kasu honetan hemen ikusten dugu saiakera bat nolabait, kasu honetan gure eskumena danean gaina, hala ulertzen dugu guk, eskuduntzak edo ardurak partekatzekoa. Kasu honetan Urnitarekin, Lasarteekin, hori oso ondo dago, elkarlana beti da baliagarria, eta guk beti ingo dugu elkarlanaren alde, baina iruditzen zaigu arazo hau, afera hau Andoaini dagokiola, eta Andoainek kontutan hartu beharko duela. Beraz, saiakera hau gure eskumenez gain dauden bestelako agenteak deitzea, iruditzen zaigu dela ariketa bat gogoeta prozesu hori eternalizatzeko, edo desde luego, behar baino beste luzatzeko, ulertzen dugunean herri honek eta herri ordezkari hauek gu geuk daukagula aukera konponbide bat emateko. Eta gero deliberazio prozesuko agenteak. Aipatzen ditugu ja ez soilik deliberazio prozesu hori guk ez dugula egingo, baizik eta inbitatzen ditugu agente ezberdinak, memorialistikoak eta anitzak, ulertzen dut baita ere kirol elkarteak edo, orain beraiek izango dute ardura definitzeko gure etorkizuneko mendia eta tontorraren soluzioa. Gu ez gaude herriko elkarte ezberdinei konsultatzearen kontra, baina nik uste deliberazio prozesu hori egin behar dutela alderdi politikook. Eta konsultak egin ditzazkegu, adibidez, udal teknikariei. Baina, claro, ja, bilatzen ditugunean konsultak, agenteak edo iritziak justu kuadratzeko norberak bere posizioarekin egokien iritsi zaizkigun, elkarteak, edo iritziak edo postura hauekin, azkenean prozesu deliberatibo guzti hau da, azkenean gure ustez eskusa bat, ez muinera sartzeko eta ez erabakitzeko, tontor hontan zer egin behar da. Zerbait jarri behar da, bai ala ez. Eta zerbait jarri beharko balitz, ikurriña jarri behar da, bai ala ez. Guk hori errebindikatzen dugu, eta gure mozioan argi eta garbi esan dugu EAJk pentsatzen duela, tontor horretan ikurriña egon daitekeela. Irekita adierazi gara, elkarlanaren bidetikan, egin beharreko apreziazioak, matizazioak, panelak, informazioak, dokumentazioak egiteko, baina argi daukagu gure ikurra ikurriña dela. Eta, bukatu nahiko nuke esaten, Maiderrek puntu batetan arrazoi dauka. Iritsi gara gaur afera hontara, bere garaian sabotei bat egon zelako gurutzaren kontra. Eta, pena bat dala, garai hartan Ernaik, eta esango diazue gazte erakundea dala, baina zuen gazte erakundeak, aldabakartasunetikan eta gauez gurutzea bota zuenean, aurrez deliberazio prozesurik eta gogoratu prozesurik egin ez izana. Ziurrenik gaur egoera askoz ere hobean ginake. Gauza asko esan dira, baina, saiatuko naiz ahalik eta laburren egiten. Guk esaten duguna da, aipatu duzue, gurutze hura ez zan inongo prozesu parte hartzailerekin jarri, Imanol, hori aipatu duzu, eta arrazoi guztia duzu, hura jarri zan bezala eta jarri zan baldintzatan eta jarri zenen omenez, ikurriña gero ere, alde bakarrez jarri zan, eta guk esaten duguna da, guk ez dugu esaten, elkarte memorialistiko horiek eta horiek erabaki behar duten, baizik eta beraiekin batera erabaki behar dugula. Erantzukizuna gurea da, baina, ulertuko duzue, gaia historikoa danez eta badaukanez, historikotik, asko, elkarte horiekin, elkarbanatu nahi izatea, gutxienez, prozesu hau nondik nora joan daitekeen eta beraien iritzia jasotzea. Eta gero, aipatu duguna da, lur eremu hori, bai, zehazki lur eremu hori Andoain da, baina lur eremu horren oso inguruan daude, Urnieta eta Lasarteko eremu. Orduan, iruditzen zaiguna da, gai baginake guztiok zerbait adosteko, hori, ulertzen dugu adostasun zabal batekin, adostasun osoz egindako gauza bat, kontsentsusko gauza izango litzakeela eta herritar oro gustora egongo litzakeela. Eta hori da helburua. Eta iruditzen zaigu iritsi dela momentua hori egiteko. Eta guk esaten duguna da, bai, gu gaude erabakiak hartzeko, baina horrelako gauza bat herritarrekin batera egiten baldin badugu, askoz ere egokiagoa izan daiteke. Horixe da. Bueno, por alusiones vamos a tratar de ir contestando a algunas de las cosas. Al señor Goenaga decirle, bueno, trato de ser bastante escrupulosa con las intervenciones que hago y, desde luego, me aseguro bastante de no mentir. Cuando ustedes dicen que efectivamente en su moción hablan del histórico, lo que hacen es hacerlo en la parte justificativa. Y como usted sabe muy bien, lo que aquí importa es lo que votamos. Y en lo que se vota no aparece en ningún momento el hecho de que esto venga del proceso de la Cruz. Con lo cual, en ese sentido, de ahí viene mi matización y creo que es entendible porque aquí al final lo que importa es lo que se vota. Y como le he dicho antes también, lo que lamentamos es que en su momento no se condenara el hecho en sí de que también se puso de forma unilateral, porque lo mismo que criticamos que Ernai lo hiciera unilateralmente, también se hizo unilateralmente el hecho de colocar este símbolo. Y desde luego lo que no vamos a entrar, porque se ha dicho aquí ya varias veces, es que esto también se puso de forma unilateral en su momento por quien lo puso, porque si todos ustedes recuerdan, y creo que desgraciadamente sufrimos todos muchos años, fue que esto no había una democracia, que había una dictadura y desde luego lo que no vamos a hacer es legitimar ningún acto que se hiciera en dicha dictadura, con lo cual les pido que ustedes, desde luego, tampoco lo legitimen. En mi primera intervención, cuando he hecho el histórico, hay una cosa que no he señalado y que también me parece importante mencionar, porque además ahora se estaban diciendo frases como si en su momento no se hubiera tratado este tema. Efectivamente, en su momento, por supuesto que aparte de los grupos políticos, como ustedes recordarán, se lo digo al señor Álvarez, se lo digo al señor Iparragirre, que estaban en esa mesa, por parte del PNV ninguno de los tres integrantes que están aquí actualmente estaban en la mesa, pero bueno, soy consciente de que también lo conocen. Contamos y pedimos ayuda a los técnicos municipales. Si recuerdan ustedes, hablamos con el Departamento de Cultura. Si recuerdan ustedes, hablamos con el archivo. De hecho, hasta el secretario también le hicimos consultas al respecto en diferentes materias. Pero, desde luego, tanto Cultura como el archivo participaron y, desde luego, hicieron informes al respecto diciendo cómo se tenía que actuar, qué teníamos que hacer. Y, desgraciadamente, tampoco fuimos capaces, y en eso también hago autocrítica, por supuesto, no solo les miro a ustedes, también a todos, porque no fuimos capaces de llegar a un consenso ni siquiera en eso, ni siquiera en eso. Entonces, cuando usted ahora, señor Álvarez, habla de erantzukizuna gurea da, es nuestra responsabilidad, ¿dónde estábamos entonces? Porque efectivamente los técnicos municipales nos asesoraron, nos ayudaron, nos emitieron informes para actuar y ver cómo... Eta baita ere esan dezu, también usted ha dicho, iritsi da momentua. Ah, ahora es el momento. Entonces no lo era. ¿Qué diferencia ha habido? Para que entonces no fuera el momento y ahora lo tenga que ser. Pues no. Que estemos sentados, se lo ha dicho mi compañero, el señor Berdasco antes, que estemos sentados unos en un sitio o estemos sentados en otro, desde luego no es nuestra forma de actuar. Nosotros tratamos de ser coherentes y defender las mismas posturas independientemente de donde estemos. Y desde luego lo que no vamos a permitir, ni mucho menos, es que a estas alturas del partido, el señor Goenaga nos diga al Grupo Municipal Socialista que nos ponemos de perfil. Porque si algo no hace este grupo municipal es ponerse de perfil. Ni en este tema, ni en tantos otros. Y desde luego, se lo he explicado antes y se lo voy a repetir ahora. No es que nos pongamos de perfil. Lo que no vamos a hacer es legitimar un acto que se ha hecho de forma unilateral y sin contar con el consenso correspondiente. No tiene nada que ver con ponerse de perfil, insisto. Lo que no vamos a hacer es legitimar un acto con el cual no estuvimos de acuerdo entonces y además nos quedamos solos. Insisto, nos quedamos solos. Luego, además, en ese sentido, de hecho, fue su partido, el PNV, el que no se atrevió a seguir los pasos judiciales que en su momento podía haber a la hora de actuar con este tema y de poder seguirlos. Porque es verdad que ustedes sabían, pues, las dificultades que eso conllevaba y que iba a producir malestar en otros partidos políticos. Pero, desde luego, lo que tenemos claro es que, desde luego, nosotros no nos hemos puesto de perfil. Y a todos también les queremos decir, pero sobre todo a EH Bildu, que cuando uno está orgulloso de las acciones que hace, lo hace de día y lo hace a cara descubierta. Pero, desde luego, no lo hace Porque antes cuando decía harrotasunez, no quería decir con orgullo, quería decir, es, entre comillas, porque el lenguaje a veces es complicado, pero Ernai lo hizo fardando, y entiéndaseme bien, entre comillas, lo digo, pero fardando en las redes sociales de que, claro, porque efectivamente no lo hacemos de forma descubierta, no lo hacemos de día, no, lo hacemos tapados, lo hacemos de noche, pero eso sí, queremos dejar constancia que hemos sido nosotros los que lo hemos hecho. Pues desde luego, para nosotros no lo compartimos y desde luego no lo vamos a legitimar. Eskerrik asko. No, bueno, yo solo quería en principio lamentar que estemos rompiendo el consenso de discreción que habíamos alcanzado en la mesa de convivencia. Eso para empezar. Y luego, bueno, preguntarle a la señora Laínez si no cree que llamar monumento a una cruz por 4 veces que lo ha hecho no es legitimar los actos del franquismo. Nik pare bat gauza, Maider, jarrai zaitezke oso rotunda, baina zuk esan duzu zehazki zure lehenbiziko interbentzioan, no se menciona la cruz. Y te he rebatido y te he leído el primer párrafo. Luego me has matizado la parte dispositiva, la otra, en fin, has dicho que no se menciona la cruz y el primer párrafo, queriendo además, hemos metido la mención de la cruz, porque no tenemos amnesia y nos acordamos perfectamente de lo que sucedió. Beraz, jarri nahi duzun bezala, hori txertatuta dagoelako. Hitz egin duzu gauza askotaz, eta ez naiz sartuko, debatea ez, de blanquear la acción, de legitimar un acto esto, unilateral. Bueno, nik uste dut, perfil alde bakarretik, goitik, behera nahi zuen bezala jarri. Baina alderdi sozialistak egiten duena kasu hontan da, eraso baten aurrean ez posizionatu. Eta orain arte, beak ondo aipatu duzun bezala, eraso ezberdinak, mota ezberdinetakoak egon dian guztitan, berdin zait jatorria, arrazoia, lekua, tokia, baliabideak, beti alderdi sozialista egon da lehen lerroan hori salatuz. eta kasu hontan, aitzakia danez, legitimitaterik ez daukala ikurriña horrek, esaten dugu ez dugu salatzen ekintza hori. Eta hori da, objetibitatea, zuk ze horrek esan duzu. Ez daukazula zertan salatu legitimitatzen ez dezuten ikur bat. Beraz, bueno, nik uste dut, hor, trabalenguas batetan egon gaitezke etengabe, eta berresten dugu, ez dezuela sartu nahi eztabaidaren muinera, funtsera, eta legitimar, no legitimar, azkenean da aukera bat, ez salatzeko gertatu dena. Gertatu dena ondo dago, ala gaizki dago. Elementu hori bota behar zan, edo ez zan bota behar. Edonork motosierra bat hartuta bota dezake edozer gauza? Bai, ala ez. Jarduera horiek etikoki eta konbibentzian ikuspuntutikan zuzenak dira? Bai, ala ez. Guk argi dago ezetz. Eta berdin zaigu ze ikur, non, ze alderdiri, ze pertsonari, ze herritarri, etxe bateko fatxadan, markesina batetan, ala buruntzako dondorrean izan. Bat egiten dut artxiboko txostenarena. Bat egiten dut artxiboko txostenarena, baina besteak beste artxiboko txostenak esate zuen, hemen askotan zabaldu den tesis bat, dagoeneko nahiz eta gurutzaren iturria edo jatorria bat izan, eta argia izan, eta argia izan, urteen poderioz izaera hori galdu ez zuela, eta ondoengo herriarekin, eta buruntzako auzoarekin beste errotze eta sustraitze prozesu batzuk zituela. Eta egun ez zeukala inolako loturarik. Beraz, guztioi gomendatzen dizuet, bat egiten dut, irakur dezagun kasu hontan udal artxiboko teknikariak dioen txostena. Ze askotan jartze gera oso papista, udal teknikarien txostenak, udal teknikarien txostenak, bueno, ba, irakur dezagun kasu hontan udal artxibariak dioena. Iruditu zait itxusi xamarra, esatea EAJ-ko ordezkaria no se atrevió, hola esan duzu, a hacer nada más. Iruditzen zait gaina zikin xamarra hemen ez dagoen pertsona bat, hola, salatzea halako akusazioen bidez, besteak beste daukazuelako, nolabaiteko, ez dakit, dan trastorno bat, o nahi gabe atatzen zaizuen zerbait, zerbait positiboa baldin bada, aurreko legealdiari eragiten diona, no, no, esto lo hizo el Partido Socialista en solitario. Y si hay algo feo que no nos gusta, es la parte fea de la coalición, es el PNV. Y en este caso es la representante del PNV la que no se atrevió. No, perdona, la representante del PNV se le estaba emplazando, se le estaba dirigiendo a que emprendiera acciones legales contra Ernai. Ella misma como persona física. Y dijo, oye, yo no estoy dispuesta unilateralmente como persona física a asumir este reto. En todo caso, le recuerdo a Maider Lainez que las competencias y las delegaciones de esto las hace la alcaldesa. Perfectamente la alcaldesa podía emprender acciones legales que nunca jamás los hizo. Nunca jamás lo hizo. Y trasladó siempre la responsabilidad a la pobre concejala del PNV que no se atrevía. Por lo tanto, quiero dejar claro que ya no es de valentía o de cobardía, sino simplemente a veces, por la convivencia de un pueblo, hay que valorar lo que se gana y lo que se pierde. Y en este caso, un ayuntamiento no sé qué ganará judicialmente yendo en contra de una asociación. Desde luego, María José Izaguirre, persona física, tenía claro que ella no iba a ir físicamente en contra de una asociación a un procedimiento legal. Y eso fue contrastado con secretaría, entre otros. Beraz, eztabaida hortan, lokatz hortan sartzea iruditzen zait, jo, benetan, da perfilez jartzeko eta gaia desbideratzeko beste estrategia bat gehiago. Beste estrategia bat gehiago. Eta gaina ez zait iruditzen zintzoa denik gainera ere. EH Bilduri buruz, ez dakit zer esan. Kezkatuta jarraitzen duzute, prozesua herritarrekin batera egingo duzute orain. Jo, antza, beste egite ditugunan prozesuak zer dira ba? Herritarren kontra, nik uste dut, jo, saiatu behar dugula txipa aldatzen. Gu herri ordezkariak gara. Eta herritarrek jarri gaituzte hemen. Batzuei gutxigokin, beste batzuei gehiokin. Eta guztiok ordezkatzen ditugu, guztiok ditugu gure bizkarrean herritarrak. Eta nik uste dut, prozesu bat ona edo txarra ez da izango herritarrak legitimatuta baldago edo ez. Ez, gu ere herritarrek jarri gaituzte eta kenduko gaituzte. Ziurrenik egiten ditugun ekintzen baitan. Beraz, jo, nik uste dut ere halakoak ibiltzen dugunean herritarren ordezkaritza, herritarren legitimizazioa, nik uste saiatu behar dugula baita ere ariketa horiek leuntzen gutxienez, eta gu hemen gaude herri ordezkari bezala. Guk gaur E A J-tik, eta umiltasunez, eztabaidan jarri nahi genuena zan, buruntzan ze egingo genuen. Gertatutakoa gaizki zegoela salatu, eta proposamena mahai gainean jartze genuen ikurriña guztion aldetikan, elkarlanetikan berriro jartzeko. Ikusi dugu bakarrik gelditu gerala. Onartzen dugu gure ibilbidea municipala bukatu dela gaur hemen honekin. Penaz, aitortu behar dugu pena handiz. Ez geralako gai izan konsensu minimoa lortzeko. Bai abertzale gisa eta baita andoaindar bezala. Mila esker. Baina bukatzen joango gea puntu honekin? Bai, por un lado al señor Iparragirre, que lamentemos que se quite la discreción, si usted lo recuerda, lo preguntamos en la mesa. Bueno, mesa no, perdón, en la reunión de la semana pasada. Y lo dijimos. Y se nos contestó por parte de todos los grupos que si se traía el debate, desde luego se podía contar todas las cosas que habían pasado, con lo cual no lamente. No, no, pero no podemos lamentar cuando se traen aquí a debate temas que desde luego cada uno Si fíjese, si intentando explicar la postura se nos dice que estamos de perfil, ¿qué nos haría si no explicáramos toda la postura? Con lo cual, lógicamente, para que la ciudadanía que nos está viendo o la que pueda en su momento preguntar por este tema, porque también queremos recordar que durante mucho tiempo se nos prohibió poder contestar cada uno lo que quería, porque se hace, prohibió, me refiero, porque se acordó así en la mesa, que desde luego íbamos a tener una postura común y que todos íbamos a decir una postura, aunque cada uno teníamos una matiz diferente a determinadas cuestiones, pero como acordamos entre todos y si algo hemos sido, pues ha sido honestos y desde luego lo hemos respetado. No sé si soy rotunda o no soy rotunda. Desde luego, señor Goenaga, lo que sí me pasa es que cuando los temas los digo de forma seria, pues es verdad que y la gente suele decir que parezco más rotunda, pero es que me parece que este tema es lo suficientemente serio y dolió a la gente lo suficientemente como para que hoy lo tratemos de hacer y de explicar, desde luego, con la mayor, o siendo lo más fieles posibles a todo lo que aquí pasó. Y, desde luego, hay una cosa que está muy clara entre el Partido Nacionalista Vasco y el Grupo Municipal Socialista, que es lo que nos diferencia y es, efectivamente, que ustedes no le dan ninguna importancia a cómo se colocó este símbolo y nosotros sí. Y eso es lo que nos diferencia y a lo cual nos lleva las diferentes posturas. Nos apelaba a que condenáramos lo que pasó. Nosotros, como Grupo Municipal Socialista, no tenemos ningún inconveniente y así queremos que conste en acta que, desde luego, el Grupo Municipal Socialista condena cómo se tiró la cruz de Buruntza. El Grupo Municipal Socialista condena cómo se colocó también de forma unilateral la ikurriña o el símbolo. Y el Grupo Municipal Socialista condena sin ningún problema que se haya tirado. Pero desde luego lo que no podemos obviar es cómo se colocó y cómo se hicieron las cosas también sin ningún tipo de consenso. Y cuando he citado el caso de que no se atrevió, me he cuidado muy mucho de decir el partido, y he dicho el PNV. Y si no, pues le apelo también a que escuche, porque como le he dicho anteriormente, pues trato de ser bastante parca y cuidadosa con las palabras que elijo para intentar no... Ahora sí le agradezco que explicara los motivos. Desde luego, si a esta alcaldesa se le hubiera ocurrido quitar a algún concejal sus competencias, pues hubiéramos estado en otro debate, pero como creo que hoy no es el día para hablar de eso, pues no lo voy a hacer. Desde luego que efectivamente por la convivencia de un pueblo sí que les agradeceríamos que hoy se volviera a, como he pedido antes, a votar in voce la tercera moción, que es la que presenta el Grupo Municipal Socialista, que es la misma que presentó en su momento, y bueno, a ver si por lo menos hoy conseguimos que todos los partidos acepten por unanimidad, aunque sea uno de los textos. Desde luego, lo que sí no esperaba es que el Grupo Municipal Socialista pues precisamente tuviera el protagonismo que ha tenido hoy, cuando ni el Partido Socialista ni nadie afín a este grupo municipal fue el que tiró la cruz de Buruntza, ni ha sido este grupo ni nadie afín a él el que colocó ningún otro símbolo al respecto. Pero, desde luego, lo que sí vamos a hacer, como lo hemos hecho siempre, porque aquí también se ha citado, querer hacer esa distinción de quién es más... yo voy a decir euskaltzale, y como euskaltzale me siento, y en ese sentido lo puedo decir con orgullo, pues desde luego que mi persona y este grupo se siente muy euskaltzale, no tiene ningún problema, como no podría ser de otra manera, en defender la ikurriña, aunque nosotros no somos mucho de banderas, también defendemos la bandera española, también defendemos la bandera europea, y es más, le podría decir que la bandera de Andoain no estaba en este ayuntamiento, en el balcón municipal, hasta que el Grupo Municipal Socialista, junto con ustedes, entraron a este ayuntamiento. ¿Y sabe quién la colocó? Pues fuimos nosotros, efectivamente, los que colocamos la bandera del ayuntamiento del municipio de Andoain en el balcón, porque efectivamente no estaba. Con lo cual, pues, en fin, insistir en el hecho de que, desde luego, pues sí que nos gustaría que se condenaran el origen de cómo ocurrió todo esto y que por lo menos pues hoy fuéramos capaces todos de votar a favor de dicha moción. Eskerrik asko. Unai, orduan, hiru mozio jarriko ditugu, osea, bi daude mozioa, kontramozioa, eta alderdi sozialistak eskatzen du. A ber, dago mozio, jatorrizko mozio bat, alternatibo bat, in voce zuzenketa edo emendakin bat dagoenean, ba, berez araudiak esaten du idatziz aurkeztu behar dela deliberazioa baino lehen, baina bueno, ohitura izaten da in voce emendakinak edo mozioak onartzekoa, baina bueno, ez dauka testu hori, baina, claro, hor ulertzen dut, horrek egiten diola erreferentzia ez oraingo ekintzari, baizik eta beste bati, ez dakit. Claro, eske Baina ez. Sí, eso es así. O sea, quiero decir, lógicamente, esto es la declaración que se sacó en su momento por el equipo de gobierno contra el ataque de la Cruz de Buruntza, que es el origen de todo lo que estamos debatiendo hoy. Esan nahi dut, gaur hona etorri dan mozioa da, orain ulertzen dut, oraingo ekintzaren ingurukoa, ez beste ekintzaren ingurukoa. Osea, ulertzen dut, bere kasuan izango litzatekeela, ez dakite formalki aproposagoa izatea zuzenketa bat proposatzen dana adibidez jatorrizko mozioari. Adibidez zerbait gehitzekoa horri, ze, claro, hau da, osea, esaten du testuan Buruntzako ikurriñaren kontrako erasoaren aurkako mozioa. Hori da beste ekintza bat, orain dela denbora bat pasatu zena, eta beste ekintza baten ingurukoa ulertzen dut, ez dakit. No, teknikoki arrazoi osoa dakazu, eta ez daukagu inongo zeharrik horrekin, baina ulertuta hau justu gai politiko bat dala, ez dala teknikoa, bai guk gure aldetik eskatuko duguna da, izango da, hain zuzen ere, hau sartzea, denon aldeko bozkarekin sartu behar baldin bada, eta gero ja bakoitzak beria bozkatzea. Le decíamos que efectivamente entendemos lo que está explicando, pero como entendemos que esto no es un tema técnico, porque efectivamente es un tema político, Lo que sí pediríamos es, y viendo que nadie ha tenido ningún problema, o por lo menos así lo manifestado. Yo tengo problema. Bueno, pues ahora usted me permite acabar y luego ya, señor Goenaga, dice lo que usted considere que tenga que decir. Pero como inicialmente entendemos que es el origen y como además pues se cita una y otra vez que se ha hecho apelación a ese origen y que se está tratando todo este tema, pues luego ya podremos ver si eso efectivamente es así o no tanto. Eskerrik asko. Sí es un tema técnico también. Me refiero, el objeto de la moción, EAJk aurkeztu duen mozioaren edukia, bat da, objektua bat da, ikurriñaren inguruko adierazpen bat. Kasu hontan, ari gara Buruntzako gurutzearen inguruko adierazpen bat. Beste objektu ezberdin bat da. Beraz, hau ez da kontramozio bat. Hemen dago mozio bat guk erregistratu duguna EAJk eta EH Bilduk erregistratu duen kontramozio bat. Gai baten inguruan. Eta kasu hontan gaur alderdi sozialistak inbotxe ekarri nahi du, hirugarren gauza bat, baina hori eztabaidatu beharko litzake. Aparte, ulertzen dugu, edo en todo caso adostu mozio originalean txertatzea, artikulu bat, o parrafo bat, edo emendakin bat gehitzeko, edo holako zerbait. Guk ez daukagu arazorik gehitzeko artikuluaren bat orain esaten baldin baduzu, gure mozio originalari, Buruntzako gurutzean ingurukoa. Baina egin behar dugu, ordena kasu honetan importantea da. Eta kasu honetan eztabaidagai dagoena da ikurriñari buruzko mozio bat. Alderdi sozialistak eskatzen baldin badigu gehitu nahi duela artikulado bat, Buruntzako gurutzeari erreferentzia eginez, guratikan arazorik ez. Baina eztabaida gaur ematen ari garena da ikurriñari buruzkoa. Eta ulertzen dugu inbotxe ezin duzula gaur mozio berri bat aurkeztu. Eta hor sartuko gineke baita ere mozio bat aurkezteko dagoela baita ere prozedimentu bat, epe batzuk, alderdi sozialistak ondo ezagutzen dituen ordu kopuru zehatz batzuk, eta nik uste dut urgentziaren gaia beti eduki dugula mahai gainean. Kasu hontan, gaur ekartzea ahoz mozio berri bat, erregistratzeko aukera, gutxienez prozedimentu aldetikan eta teknika aldetikan ez da guztiz zuzena. Hala ere EAJ bezala prest gaude gehitzeko emendakin moduan, alderdi sozialistak egokia ikusten duen, aportazioa, baina beti ere ez ordezkatzeko hasierako mozioa. Porque ulertzen dugu objektua ezberdina dela, bi eduki ezberdin dira. Eta hori ja teknikoa da, ez da politikoa. Hortan nik uste dut arrazoi duela Imanolek eta idazkariak azaldu du. Hau da, gaur hemen eztabaidara datorren gaia da, nolabait esan, Buruntzako ikurriña. Orduan, beste mozio bat, nahi baldin bada Buruntzako gurutzaren inguruan, edo txertatzen da jatorrizko mozioan, eta hor, zuek prest egongo bazinete, guk ez daukagu inongo arazorik txertatzeko hor, baina horrela izan beharko duke, ez Unai? Osea, hor txertatuta bozkatu ahal izango ditzake, eta bestela berriz, ba... Ez, bueno, nik esan dutena, nire aldetikan ez dago arazorik eta ohitura danez inbotxe zuzenketak onartzeko, talde sozialistak eskubidea, daukala. Eta bai zuzenketa partzialak eta, noski baita ere, enmiendas, a la totalidad edo osokoak. Kontua da, gehiago nik egiten diot referentzia, bai teknikoki formalki, claro, nahiz eta gaia berdina dan, claro, beste ekintza bati buruz ari gea, beste momentu batean gertatu zen ekintza bati buruz, oker ez banaiz, orduan, claro, hori nik ikusten dut gehiago eragozpen, bezala. Horregatikan nik uste dut formalki teknikoki, aproposago izango litzatekeela talde sozialistak nahi baldin badu, kasu hontan E A Jren mozioan ulertzen dut, zerbait sartu, hori planteatzea, dagokion testua planteatzen dutena beraiek, hor aurkeztea, zuzenketa gisa eta hori bozkatzea, hor gehitzea, sartzea edo aldatzea testuaren edo haien nahiaren arabera. Hori egingo genuke orduan, zuen... No, nosotros la propuesta es clara, como además el secretario nos acaba de confirmar, se puede hacer in voce, no hay ningún problema al respecto. Otra cuestión es que queramos incluirla dentro de la suya o no. Y desde luego el Grupo Municipal Socialista, insistimos, si la suya se empezara condenando cómo se colocó esto, no tendríamos ningún problema en debatirla. Pero como eso no le incluye, pues no podemos tampoco estar a favor de ella, que lo hemos dicho en la primera intervención. Y como se suele decir en estos casos, a veces, el comodín del público, salvados por la campana, sí que nos gustaría saber la opinión a día de hoy, tanto del grupo del Elkarrekin Podemos como de EH Bildu, aunque no se vote, de cuál sería su posicionamiento a día de hoy sobre este tema. Eskerrik asko. Gure aldetik, guk bozketan jarriko dugu, dagokiona eta gaur ez dagokigu horri buruz, erantzutea. Eta nik uste gehiegi luzatzen ari geala, zuk PP nahi baldin baduzu erantzun, eta bestela jarriko dugu E A Jren mozioa bozkatzera, publikoan ere jendea zai daukagu, eta jarriko dugu bozkatzera orduan? Bale. Bueno, horrela bozkatzen baldin bada, bi mozio baldin badaude, alternatiboa eta jatorrizkoa. Bueno, ordena zehaztu beharko litzateke. Jatorrizkoa ulertzen du lehenengo. Orduan ulertzen dut, normalean jatorrizkoa onartuko balitz, hori onartzen da eta ez litzateke bestea bozkatuko. Eta ez balitz onartuko kontrara, bozkatuko litzateke alternatiboa. Bale, jatorrizko mozioa, EAJk erregistratutako jatorrizko mozioaren aldeko botuak. Abstentzioak, aurkakoak. Ez da onartzen. EH Bilduk proposatutako kontramozioaren aldeko botuak. Aurkakoak. Onartzen da. Bai. Hurrengo puntua, 15garrena, Asociación Amigos del Pueblo Saharaui Urria Sahara Elkarteak aurkeztutako mozioa 2025ko otsailaren 20ko datan. Biok irakurriko duzue? Ana eta Miren, biok irakurriko duzue? Ez, ni bakarrik. Zu bakarrik, bale. Mirenek ez du bai. Bueno, arratsalde on. Bueno, como todos los años, la Asociación Urria Sáhara presenta la moción que nos ha remitido la delegación del Frente Polisario de Euskadi. Mañana, 27 de febrero, se conmemora la creación del Estado de la República Árabe Saharaui Democrática RAS. Este aniversario llega en un momento de renovadas esperanzas y desafíos para el pueblo saharaui, que continúa luchando por su derecho inalienable a la autodeterminación y a la independencia. Desde 1976, la RAS ha sido un emblema de resistencia y dignidad frente a la ocupación del exilio. Casi medio siglo después, el pueblo saharaui continúa enfrentándose a la ocupación ilegal de su territorio, la represión de los derechos humanos en las zonas ocupadas y a la precaria situación de miles de personas refugiadas en los campamentos de Tinduf. En el último año, el pueblo saharaui ha alcanzado una victoria histórica en los tribunales europeos, que reafirmaron la ilegalidad de la explotación de los recursos naturales del Sáhara Occidental, sin el consentimiento de las y los saharauis a través de su legítimo representante, el Frente Polisario. Este fallo no solo representa un triunfo legal, sino también un paso decisivo hacia la justicia frente al expolio sistemático llevado a cabo por Marruecos, que promociona proyectos de energía renovable y sostenibilidad, como la construcción de grandes parques eólicos y solares en el Sáhara Occidental, presentándolos como un ejemplo de compromiso climático. Todo ello sin el consentimiento del pueblo saharaui. Las crisis climática global afectan desproporcionadamente a las poblaciones más vulnerables, entre ellas el pueblo saharaui. La población refugiada saharaui enfrenta temperaturas extremas, escasez de agua y recursos en los campamentos de Tinduf, mientras que en los territorios ocupados, Marruecos lleva a cabo prácticas de lavado verde. Con el, como se diga, Greenpeace o como se diga, intenta maquillar prácticas extractivistas y depredadoras que dañan tanto el medio ambiente como los derechos del pueblo saharaui. Aplaudimos la firme posición del Frente Polisario al rechazar la propuesta de su partición del territorio planteado por el enviado personal del secretario general de la ONU, Staffan de Mistura. Dividir el Sáhara Occidental no solo contraviene el derecho internacional, sino que también es incompatible con los principios de autodeterminación y soberanía del pueblo saharaui. La juventud saharaui se ha convertido en un actor estratégico en el conflicto, liderando iniciativas sociales, culturales y políticas y manteniendo viva la resistencia en un contexto de grandes adversidades. Su creatividad, resiliencia y determinación son fundamentales para construir un futuro basado en la libertad y la justicia, destacando la importancia de promover iniciativas de intercambio empoderamiento y formación de liderazgo, derechos humanos y sostenibilidad. Por todo ello, reafirmamos que el Frente Polisario es el legítimo y único representante del pueblo saharaui, reconocido como tal por la ONU y la comunidad internacional. Denunciamos que la presencia marroquí en el Sáhara Occidental es ilegal y constituye una ocupación que viola las normas internacionales, siendo Marruecos responsable directo de las graves violaciones de los derechos humanos en el territorio ocupado. Exigimos que Naciones Unidas descarte cualquier propuesta que contemple la partición del Sáhara Occidental y que, en su lugar, cumpla con su mandato de garantizar un referéndum libre, justo y definitivo para la autodeterminación del pueblo saharaui. Instamos a Naciones Unidas a que amplíe el mandato de la MINURSO para incluir la vigilancia de los derechos humanos en los territorios ocupados y promueva la designación inmediata de un relator especial para el Sáhara Occidental. Exigimos la liberación inmediata de todos los presos políticos saharauis y el cese de la persecución y las torturas contra activistas de derechos humanos. Consideramos inaceptables que Marruecos continúe explotando los recursos naturales del Sáhara Occidental en contradicción con las sentencias del Tribunal de Justicia de la Unión Europea y exigimos a las empresas que operan en la región que respeten el derecho internacional. Denunciamos las estrategias del régimen marroquí y su utilización de proyectos ambientales como herramienta para consolidar su ocupación ilegal a costa del medio ambiente y de los derechos del pueblo saharaui. Exigimos que España, como potencia administradora de iure del Sáhara Occidental, declare oficialmente nulos los acuerdos de Madrid de 1976 y adopte una postura activa en la defensa del derecho de autodeterminación del pueblo saharaui. Instamos al Consejo de Seguridad de la ONU y a la Unión Africana a intensificar sus esfuerzos para lograr una solución justa y definitiva al conflicto, en consecuencia con el derecho internacional y las resoluciones pertinentes de la ONU. Reafirmamos que una solución justa para los y las saharauis no solo es un acto de justicia histórica, sino una contribución esencial a la estabilidad y a la paz en la región del norte de África. Expresamos nuestra solidaridad con las familias saharauis en los campamentos de refugiados de Tinduf, así como quienes resisten en los territorios ocupados, y agradecemos el apoyo de las asociaciones y colectivos solidarios que trabajan incansablemente por la libertad del pueblo saharaui. Conmemoramos este 49 aniversario reafirmando nuestro compromiso inquebrantable con la justicia, la libertad y la autodeterminación del pueblo saharaui y hacemos un llamado a la comunidad internacional para que se una a esta causa justa. Por un Sáhara libre, por justicia climática y por la dignidad del pueblo saharaui, la Asociación Hurria Sáhara presenta la declaración institucional. Eskerrik asko, Ana. Hitza emango dut. Bueno, eskerrik asko. Mozioan zehar azpimarratu dituzuen salaketa, exigentzia, eskaera eta berrespenak gureak ere egiten ditugu. Besteak beste, giza eskubideen urraketaren salaketa, Saharar herriaren autodeterminaziorako erreferendumaren eskaeraren exigentzia, Saharar preso politiko guztien berehalako askapena eta jazarpen eta torturak bertan behera uztearen exigentzia, Tindufeko errefuxiatuen kanpalekuetan dauden familia sahararrekiko elkartasunaren adierazpena eta abar. Eta horrez gain, baliatu nahiko genuke aukera hau urte luzeetan zehar eta urte guztian zehar egiten duzuen lanari aitortza egiteko eta eskerrak emateko beti-beti elkartasuna lehen lerrora ekartzen duzuelako. Beste alderdiek? Bai. Txoin, txoin, txoin. Barkatu. Bueno, desde el Grupo Municipal Socialista agradecer a Hurria Sahara por toda la labor que hacen día a día por traer aquí la situación que viven en el Sáhara y también por toda la labor que hacen en Andoain día a día y por el esfuerzo que hacen con los diferentes proyectos. Y bueno, agradeceros sinceramente vuestra labor. Gracias. Idoia. Kaixo, arratsalde on. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko pazientziagatik. Eta gero bestalde egiten duzuten lanagatik eta elkarbanatzeagatik ere bai, gurekin eta herriarekin, horrelako diskurso edo eskaerak. Mozio honetan ere, beti, osea, beste urtetan bezala, gure babesa ere izango duzute, egiten diran eskaerekin guk ere bat egiten dugulako, baino bai komentatu nahiko genuke, faltan bota izan ditugula, exigentzia edo, exigentzia batzuk baino igual faltan bota dugu, erredakzio momentuan, iruditu zaigulako pixkat arinduta zetorrela, edo zetoztela eskaera batzuk, ez? Bat horrela, orokorra, barkatu, bereziki gainera, ez dakit kasualidadez edo, justo atzo Madrilgo Kongresuan, PSOEk Saharaui herriaren herritartasuna onartzeko tramitearen aurka bozkatu zuen. Eta kasualidadez, mozio hau, arinduta bezala datorkigu, ez? Ez dakit kasualidadea edo kausalidadea izango ote da, baina bueno. Eskaeretatik edo, orokorren mozioetatik, bai geratze zaigula pixkat, deskafeinatua bezala Espainiako gobernuko presidenteare, edo presidentak sustatutako politikaren aurka, ez dagola holako, adierazpen argi bat, ez? Bestetan igual gehiago nabarmendu izan dala. Eta gero, egiten dian eskaeretatik edo exigentzietatik, hola hiru nabarmen. Lehenengoa, autodeterminazioarekin lotuta, Sahara herriaren autodeterminazioarekin lotuta. Beste urtetako edo behintzat, aurreko urtekoari begira, mozioan zehazten zan, erreferendumak balioko zula Marokko herriaren deskolonizazio prozesua amaitzeko. Aurtengoan ez da hori aipatzen, ez dakigu nahita kendu dan, edo, bueno, besterik gabe. Bigarrena, bai, Fronte Polisarioari Sahara herriaren ordezkaritza bakarra eta legitimoa izatea, exijitzen zaio, edo, bueno, ematen zaio legitimitate hori, baino, ez da eskakizunik egiten Espainiako gobernuari. Orduan, hori ere hankamotz gelditzen zaigu. Eta gero bestalde, bai salatzen dala Marokoko gobernuak Sahara herrian eragiten duen jazarpena, baino iruditzen zaigu hau ere modu arinean, egiten dala. Orduan, ekarpen hauekin eta, mahai gainean gera dadin, besterik gabe gure berriro eskerra zuen lanagatik eta Urria Saharako kide guztiei. Ez dakit, erantzun nahi dezuen. Gerturatu, hobeto, mikrofonora mesedez. Bueno, alde batetik, y yo creo que, bueno, hablo en nombre de todos los miembros de la asociación, aunque no lo haya podido consensuar. Desde luego, para Urria Sahara, cuanto más contundentes sean las declaraciones, estoy convencida que todos estamos de acuerdo, que mejor. Porque son 49 años viviendo en la zona más dura del desierto, donde siempre les llevaron pensando que no iban a aguantar. Y la resistencia de este pueblo y el no someterse me parece de tal reconocimiento que además en la política actual internacional el conflicto se va diluyendo, Queda como un conflicto ya, pues eso, se va diluyendo ante yo que sé, la situación de Palestina. Pero bueno, desde luego Urria Sahara Andoain jamás les dejará y cuanto más contundentes sean mejores. Pero también es verdad que nosotros siempre apoyamos la moción que el único y legítimo representante del pueblo saharaui es la que presenta, que es el Frente Polisario. Entonces, nosotros siempre trasladamos lo que ellos nos dicen, lo que ellos plantean. Y como lo reconocemos como el único legítimo representante de ese pueblo, por eso presentamos lo que ellos dicen, lo que ellos plantean. Por nosotros, desde luego, bueno, aprovecho para deciros que el 50 aniversario llega ya dentro de un año, que yo os animo a que participáis en la conmemoración de ese 50 aniversario. Y, en principio, algunos miembros de la asociación también estamos animados a poder acudir y compartir con ellos y hacernos eco de su resistencia como pueblo. Ez dakit norbaitek nahi, bai. Bai. Nere aldetikan, bakarrik hori, datorren urten, urtebetetze hori ospatzea joate zatenen gure alderdi partetikan behintzat besarkada handi bat eman, horren kondizio txarretan irauten duen herri hori. Besterik? Ez. Bueno, gaia bozketan jarriko dugu orduan. Aldekoak? Abstentzioak? Gehiengoz onartzen da. Hamaseigarren puntua, ebazpenen berri ematea, zehazki bat 2025 zenbakidunetik, 376, 2025 zenbakidunera, eta tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien berri ematea, zehazki bat 2025 aktatik, bi 2025 aktara. Ez dakit honen inguruan, ez? 17garrena, galderak, eskaerak eta proposamenak. Sí, por nuestra parte, la semana pasada en la comisión de Herritarrak se nos trasladó que iba a haber una comunicación a las personas que son socias del polideportivo, que debido a las obras como consecuencia del último efecto meteorológico adverso, pues estaban produciendo y que como consecuencia de eso se iba a hacer una devolución de los importes del abono correspondiente, de la parte proporcional correspondiente, tanto del 2024 como del 2025, a las personas que fueran socias, lo cual, lógicamente, estamos a favor y babesten dugu, apoyamos, pero en la misma comisión ya les trasladamos que lo que no compartíamos es que sea la propia ciudadanía la que tenga que reclamar ese importe y que no se haga de forma automática a todas esas personas, porque entendiendo que la idea es positiva, porque además esto ya se hizo anteriormente, ya se ha hecho más veces, pero la anterior vez se hizo automáticamente a todas las personas socias, sin necesidad de que tuvieran que hacer esa petición. Y entonces nuestra propuesta sería que lo mismo que se ha hecho ya en otras ocasiones, pues en esta vez también se haga así, porque desde luego se han dirigido a nosotros ya varias ciudadanos y ciudadanas diciendo que no entienden por qué tienen que hacer la petición, que puede ser directamente el ayuntamiento quien automáticamente haga esa devolución proporcional. Eskerrik asko. Bueno, batzordean aipatu genuen, baina hor, Pristinako kurtsiloetako erabiltzaileak direnei, horiei bai automatikoki ez zaie kobratzen edo deskontatzen zaie kopurua. Baina kiroldegiak dituen sozio kopuruetatik denek ez dute erabiltzen piszina. Denak ez dira piszinako erabiltzaileak, badago jendea, arrate erabiltzen duna edo gimnasioa eta ez. Orduan, itxita eduki deguna haizetearen ondorioz, aste batzutan, piszina denez, ulertze genuen piszinako erabiltzaile horiek direla, nolabait esan, kaltetuak. Eta horiek zatu ditugula. Egia da baita ere, egongo diala, ireki degunean, egongo diala piszinako erabiltzaile batzuk ez dutenak eskatzen, eta beste batzuk, igual, erabiltzaile izan gabe eskatzen dutenak. Bueno, kontua dana da guk nahi deguna da, badaude ehundaka bazkide ez dutena piszina erabiltzen, eta ulertzen dugunez, instalazio konkretu hori izan dana ez, itxita egon dena, horiek izan behar dute deskontua. Eta berriro diot, kurtsillo ikastaroetan dauden erabiltzaile guztiok modu automatikoan izango dute deskontua. Efectivamente, que compartimos esa reflexión y por eso les decíamos, pero bueno, entendiendo también el coste que va a suponer, que tampoco va a representar demasiado a las arcas municipales y sobre todo teniendo en cuenta la dificultad que van a tener algunas de las personas para hacer esa petición, pues un poco en aras de facilitarlo y porque bueno, en anteriores ocasiones así se ha hecho, les proponemos que lo hagan automáticamente pero bueno, lógicamente están ustedes en disposición de decidir hacerlo así o mantener lo que se está haciendo hasta ahora. Eskerrik asko. Ez dakit besterik, ez? Bueno, ba, amaitutzat emango dugu udalbatza. Ah, bai, barkatu. Vale. Bueno, beste inork ez baldin badu hitza hartuko, amaitutzat emango dugu otsaileko ohiko udabatza, inauteriak datoz, eta bueno, ondo pasa herritar guztiok inauterietan. Gero arte.